everybody and welcome back. Egun on guztioi eta ongi etorri berriro. Espero dut tailer interesgarriak opatu izana atzo, saioak interesgarriak izana eta gaur egungo bisita polita izatea, interesgarria izatea eta ondo bazkaldu izana. Baina ez hainbeste lokartzeko. Gaurko arratsaldeko saioa oso interesgarria izango baita. Saioari amaiera eman aurretik. Datorren urteari begirako planak ikusiko ditugu eta ea esna zaudeten ikusteko ariketatxo bat egingo dugu, pixka bat energia emateko. Urrundu mugikorretik mesedez eta altxatu. Agian entzun duzue, Zelanda berrian badagoela dantza oso ohiko bat, jaka. Pentsatzen genuen bat egitea gaur hemen, baina jaka originalak pixka bat ofentsiboak dira. Hitz egiten dute, zer egingo duten zure amarekin, zurekin, ez dira oso lagungarriak. Beraz, jaka bat egingo dugu, baina beste estilo batera. Modu egokiago batean eta saio honi egokituz, ni enaz jakituna, jaketan, baina tira, nik egingo duten aldiz eta gero kopiatuko didazue, eta gero beste voluntario batzuk izendatuko ditut, testu bat izango duzue pantailan eta hurrengo jaka egingo duzue. Beraz, testu bat daukat, kopiatuko nauzue eta gero beste voluntario batzuk egingo dute. Oso ondo. Bikaintasun profesionalean sinesten dugu. Bikaintasunean profesionalean sinesten dugu. Ados, altxatu bertxarete. Bikaintasun profesionalean sinesten dugu. Oso ondo. Tira, hurrengoa. Etorkizuneko kompetentzietan lan egiten dugu, hemen daukagu voluntario bat, hurrengo jakarako mikrofono bat behar dugu, eta hitz hauek errepikatu behar ditugu. Voluntarioaren hitzak errepikatu behar ditugu. Nik helduko dizut mikrofonoa, eta zuk hasi jakarekin. Oso ondo, eskerrik asko gure voluntarioari. Hurrengo jaka, mesedez. Hau zoragarria da. Agian pizka bat antxatu behar izango duzu. Oso ondo, eskerrik asko. Orain hurrengo voluntarioa, ez egin. Bai. Voluntario izan nahi duzu, ez? Eta zuk? Tira ba, animatu. Tira ba, oso ondo. Hau da testua. Pizka bat indartsuago. Indar gehiagorekin. Baina eman kolperen bat. Tira ba, egin dezagun honela. Primeran, eskerrik asko. Hurrengorako zu eskatuko zaitut. Tira, zuk alduzu. Tira, nahi duzuna egin dezakezu. Oso ondo hori da, orain zuek. Ea ba, publikoaren txanda da orain. 1, 2 eta 3. Oso ondo, primeran. Tira, satos, ánimo. Necesitamos un poco de equilibrio de género. Genero berdintasuna behar dugu hemen jaketarako. Este es el texto. Hau da testua. Oso ondo. Orain zuek denok. Bueno, uste dut pare bat geratzen zaizkigula oraindik, hau oso ona da. Tira, voluntaria bat, mesedez. Luzea da, testua. Prest zaudete. Eta orain publikoa, 1, 2 eta 3.
Inork ez du urrengoa nahi? Inor ez du voluntario izan nahi urrengorako? ¿Dónde estás? Bueno, está para Badue. Bueno, lo hará más tarde. Tira, gero egingo dugu. Podemos hacer esta o en otra ocasión. Vamos. Beste baterako utziko dugu urrengo jaka hau. Testu honetakoa. Ze, zu animatzen zara? Bai? Tira, publikoak aukeratu zaituta. Ea ba, bota. ¿Cómo voy a hacer esta? Es muy larga. Nola egingo dut ba, oso luzea da. Bueno, creo que si ya no estáis despiertos, Bueno, uste dut orain jada esna zaudetela, eta ala ez bada ez dakit nola lortu. Tira, eseri. bien. En la próxima media hora vamos a Bueno, urrengo ordu erdian, lo que significan los COBEs en los sistemas nacionales lanbide heziketako zentroi buruz hitz egingo dugu. y ya perder una oportunidad si se quedan como centros selectos. Eta ez dugu aukera galdu nahi zentro hauek aukeratuak ez izateko eta beste gainerako zentro nazionalek euren laguntza ez jasotzen ez badute. Guazen urrengo pantailarekin, Queremos saber cómo los zer jakin nahi dugu publikoaz, jakin nahi dugu nola implementazio planek respecto a la excelencia bikaintasunari dagokionez, y la pregunta es si los tienen o no a nivel nacional. jakin nahi dugu galdera ba da ea plan horiek badituzue ala ez. Hori da galdera. Baduzue bikaintasun profesionala jartzeko planik? Bai, badugu, bai, baina ez du askotarako balio. Urrengo erantzuna da ez dakit, eta bestea, ba, agian bai, baina ez dakit. 7-8 erantzun jaso ditugu, funtzionatzen ari da, gehiago daude orain. Muchas personas que no saben, así que quizás sea bueno hablar. Askok ez dakite, beraz, ba, ideia ona da honi buruz hitz egitea. Voy a solicitar a Kiara Eta horri buruz hitz egiteko, Kiara Riondino diri emango dio titza, eta Lidia Berroko Zurrufori, les invitamos mesedez, al escenario. igo esenatokira. En esta sesión, Kiara es responsable de unidad en la Kiara Europako batzordeko unitate burua da, eta aurkezpen bat egingo digu, ba, batzordeak plan nazionala hauei buruz espero duenari buruz. Gero beste bi adibide ikusiko ditugu Europatik, bata Poloniatik eta bestea Espainiatik. planes nacionales de implementación. Implementazio plan hauei dagokienez. Somos ambiciosos. Eta ikusiko dugu era ambiziodunak basareten ala ez. Kiara mesedez, azaldu aldizugu zer espero duzuen gutaz. Eskerrik asko. Bueno, ¿qué es la excelencia profesional? Tira, zer da bikaintasun profesionala? La excelencia profesional, estos dos. Ba, bi egun darama gu honi buruz hitz egiten, praktikan definitu dugu, badugu ideia on bat honi buruz. Baina zer pentsatzen dugu Europako batzordean, gai honetaz? Ba, bueno, lehenik eta behin pentsatzen dugu bikaintasun profesionala ez dela Una élite, la excelencia. elitista edo ez dela elitista izan behar. Ez da batzuen txatsoilik izan behar. Bikaintasun profesionala arlo honetan ezinbestekoa izan behar da. Bikaintasun profesionalak esan nahi du Sistemas de competencia. gure kompetentzia ekosistemen parte izatea eta smart espezializazioaren parte izatea. Ikerketaren parte izan behar dugu, hezkuntzaren parte izan behar dugu eta enpresen eta ikerketa zientifikoaren parte izan behar dugu. Ikaslei lagundu behar zaie euren beharrak garatzen eta baita kompetentzia bigunak garatzen. Hori ikusi dugu oso garrantzitsua dela, kalitate sistemetan oinarrituta daude eta elkarrekin lan egin behar dugu. Zergatik gustuko ditugu ba, zentro hauek? Ba, bueno, bikaintasuna araua bihurtu aurretik, ba, norbaitek bideari burua eman behar zion. Ez dira hitzak soilik, balio gehiago dute ikasleentzat, balio handia dute enpresentzat ere.
tokiko enpresentzat, eta eredu honetan guztiok irabaz dezakegu. Aipatu dira implementazio plan nazionalak, eta batzordeak esaten du marko politiko egokia egon behar dela. Badukagu aita Osnabrukeko hitzarmena ere. Eta hori garrantzitsua da arlo honetan. Bikaintasuneko zentroak oso garrantzitsuak dira. Herrialde askok ikusi dugu badituztela olako zentroak, bikaintasun zentroak, Polonia eta Espainiari buruz hitz egingo dugu, eta ikusten dugu hauen erdiak badituztela, baina erdia baino gehiago izan litezke zentro hauek dituzten herrialdeak. Beraz, funts Europarrak laguntzen ari dira proiektu honetan. Modu ezberdinetan esleitzen baditugu ere, ikusten dira emaitzak, Frantzian ikusi dira, beste izen batzuk ditugu. Adibidez, Training Knowledge Center, baina izen ezberdinak badaude ere, gauza edo kontzeptu berdinaz hitz egiten ari gara. Ikuspegi berritzailea da, ikuspegi operatiboa, bi egun hauetan ikusi dugu, zentro hauek espezifikoak dira, erronka berriei edo espezifikoei egiten diete aurre, badaude zentro berdeak, Austrian adibidez, badaude beste zentro batzuk Alemanian, eta espezifikoak dira hauek baita. Baina elkarrengandik ikasi nahi dugu, zentroek elkarrengandik ikasi nahi dute, hobea zer den ikusteko. Ikusten dugu zelako laguntza dagoen Europaren aldetik, eta ikusten dugu 400 milioi euro badaudela erabiltzeko, diru hau 2027 urtera arte erabiliko da, 100 sareei laguntzeko, lanbide heziketako sareei laguntzeko, eta aurreko deialdia ikusten badugu, hori 20-21 urtera arte izango da, eta 13 proiektu finantziatuko dira 37 herrialdeetan, bai Europa Batasunaren barruan eta bai kanpo. 330 erakunde egongo dira honetan parte hartzen, espero dut dena entzun izatean, nire aurkezpenen amaieran nago iaia, baina itzul gaitezen orainera. Ikusi dugu elkarlanak zer esan nahi duen Europar Batasunean, ikusi dugu nola aritu gaitezkeen elkarlanean, eta nola egin dezakegun hemen Espainian. Hemen badaude bi bikaintasuneko zentro, bata Altxariaren zentro esparruan, eta bestea Euskal Herriak buru duena. Bisitatu egingo dugu gutariko batzuk gaur, eta Euskal Sistema esan behar dugu adibide bikaina dela mundu mailan, inspiragarria da gure lanarentzat Europa mailan. Eta aukera hau erabili nahiko nuke eskerrak emateko. Bereziki gure Euskal lankideei eta gure Holandako lankideei. Benetan animatzen ari dira praktika elkarte oso handia. Zuetariko guztiei ere eskerrik asko eta online zaudeten guztionei eskerrik asko. Eta irrikan nago bi adibide hauek entzuteko. Poloniaren eta Espainiaren adibidea alegia. Mesede zerbait esan nahi dut bukatu horretik. Bikaintasuna ezinbesteko txat hartuko dugu, eta ea zentroek bidearen buru diren. Eskerrik asko. Ikusiko dugu nola egingo dugun hau, publikoari galdetuko diogu, adibide nazionalekin hasi aurretik, eta galdetuko diegu zein den erlazioa sistema nazionalen arteko eta lanbide heziketako zentroen artean. Hemen ikusten dugu galdera edo hemen ikusiko dugu. Ikus dezakegu pantailan, mesedez, bai? Botoa eman dezakezue, erantzunez, esanez aldaketaren motorea direla, bigarren adibidea da, pizka bat zerbait gehigarria direla, balio gehigarria ematen diotela. Hirugarren erantzuna hemen ikusten duzue, Ivy League deritzona, honenak kontsideratzen direla. Esan daiteke lanbide heziketako zentroak besteak atzean uzten dituztela eta banatutako munduak direla. Eta beste erantzun bat da lanbide heziketako zentroak ez dutela inbesteko interesik. Ivy League buruz hitz egiterakoan
superzentroen liga bati buruz hitz egiten dugu. Sistema nazionalaren gainetik egongo litzatekeena. Eta atzetik ibiltzearekin esan nahi dugu, ez direla besteak bezain garrantzitsuak. Batzuk esaten dute aldaketaren kudeatzaileak direla, zentro hauek, erantzun anitzak daude. Tira, galdetuko dut orain hemendik. Nork esan du aldaketaren motoreak direla, euren herrialdeetan? Austrian, bai, kaixo, ni Tomas naiz. Komertzio kamerakoa naiz eta kompetentzia berdeetan egiten dugu lan. Eta uste dut lanbide heziketako zentroek potentziala daukatela aldaketak egiteko eta hezkuntza sistema osoa bateratzeko, gogoeta egiteko eta trantsizio berdea lortzeko. Eta lanbide heziketako zentroak ez direnak ere, lanbide heziketako zentroek dituzten onurak jasotzen dituzte, beraz, motore aldaketa bikaina da nire ustez. Oso ondo, beste batzuk esaten dute, besteak atzean uzten dituztela, ikusten ari gaituzten pertsonak dira, online daudenak, publikoa gehien bat oso optimista da, gehienek esaten dute aldaketarako motorea direla, lanbide heziketako zentro hauek, eta batzuk esaten dute, agian ez direla aldaketa motoreak, baina balioa ematen dietela sistema nazionalari eta asebetetuta gelditzen diretela emaitza hauekin. Bain, oso pozik nago, pena ematen dit ikustea 6 kasu horiek, non uste duten atzean geratzen direla, zentroak, baina ikusten dugu badagoela bidea eta badagoela esfortzu kolektiboa, agian ez da berehalako zerbait, baina norabidea ona da eta ara joan nahi dugu. Espainiako eta Portugaleko adibideak entzungo ditugu orain, hobeto esan da, Poloniakoak eta Espainiakoak. Nola da egoera Polonian? Eta nola ikas dezakegu Poloniaren gandik? Polonian inspirazioa daukagu bikaintasunaren arloan, eta hori azpimarratu nahi dugu gure implementazio plan nazionalean. Baita gure berreskuratze planean ere. Plan honekin eta Europako funtsekin lagunduta aurrekontu pakete bat aterako dugu aurrera, baita Poloniako funts nazionalarekin ere. 120 zentro finantzatuko ditugu, lanbide heziketa zentroetan oinarrituta. Zergatik 120? Gure zentroetan zera irakasten dugulako. 200 lanbide baino gehiago sektoreetan banatu dugu, 52 sektoreetan konkretuki. Eta zentro hauek tradizionalki erlazioak dituzte langileen elkarteekin, eta horregatik 120 dira guztira gure zentro hauek eta haiekin lan egingo dugu. 320 milioi euro inbertitu ditugu horretarako, eta horretarako deialdi bat atera dugu proposamen edo proiektu hauetarako. Aurtengo irailean atera zen, indarraldean dagoia da, eta izen emateak abendura arte izango dira. Espero dugu ideia honetan oinarrituz, hau errealitate bihurtzea 2023 urterako. 2026ko ekainean proiektua guztiz gauzatuko dela espero dugu. Eta nork sortuko ditu zentro hauek? Tokiko elkarte batzuk. Adibidez, enpresa elkarteek eta beste alakoak. Haiek baitira, lanbide heziketako zentroak koordinatzen dituztenak, bai publikoki, bai pribatuki, izan daitezke baita eskualdeko elkarteak ere, edo tokiko elkarteak, baita erakunde pribatu batzuk ere, eta baita elkarte batzuk ere, eta irabazi asmorik gabeko elkarteak ere, haiek kudeatzen dituzte, eta beti lan hau egingo da elkarlanean enpresarien elkarteekin.
Zentroak sorkuntza berrikoak izango dira edo jada existitzen direnak izango dira, kompetentzia profesionaletan oinarrituko dira, baina horrez gain beste motako kompetentzia batzuk garatuko dituzte, zeharkakoak, irekiak izango dira, ikaslei ere irekiak, baina baita irakasleentzat ere izango dira, eta horrela formakuntza jaso ahal izango dute, langileek ere formakuntza jaso ahal izango dute, sektore konkretuetan, eta hirugarren esparrua berrikuntza eta garapena da. Horretarako ezagutzarako triangeluak sortuko ditugu, agian ezagutzen duzue kontzeptua, aurreko saio batzuetan aipatu izan da. Eta berritzaileak izango dira. Bereziki esaten dugu zentro hauetariko bakoitzak kompetentzia digitalak hartu behar dituela barne, baita kompetentzia berdeak ere. Noski berrikuntza oso garrantzitsua da sektore guztietan, oso beharrezkoa da. Bereziki lanbiderik garrantzitsuenetan. Adibide bat jartzeko, hemen ikus dezakegu, kontzeptu hau oso berria baita. Hemen ikusten dugu Rufelseko formakuntza lanbide heziketako zentroa. Poloniako elkarte batek zuzentzen du, Rufels. Zapaiak egiten dituzte haiek eta horretarako ekipamendu gehigarria behar izango dute. Kasu honetan konkretuke ez gara hutsetik hasten, baizik eta jada existitzen den zentro batetik hasten gara edo handik lan egiten dugu. Eskerrik asko Poloniarentzat eta bere adibidearentzat, eskerrik asko orain Lidia daukagu gurekin, lanbide heziketako nazioarteko harremanen arduraduna, lanbide heziketako idazkaritza nagusian eta hezkuntza eta lanbide heziketako ministerioan, Espainian. Beno, gaur zuzenean deituko dizugu. Erakutsi guzu zer gertatzen den Espainian, mesedez? Aurkezpena ikusi nahiko nuke, mesedez? Espainian bikaintasun zentroen nazioko sare bat sortzeko ideia 2018an sortu zen batzorde batean, zeinean bikaintasun zentroak sortu ziren, hain zuzen. Hementxe daukagu, oso ondo. Europako batzordearen oinarri horrekin eta lanbide heziketako sistema guztia eraldatzea 2018an, hain zuzen hezkuntza eta lanbide heziketako sistema modernizatzeko planari esker, erabaki genuen berrikuntza txertatzea estrategia gisa eta horrez gain bikaintasun zentroen sare bat sortzea erabaki genuen. 2022an beranduago lege organiko berri bat sortu zen lanbide heziketako ikastetxeak integratzekoak eta berrikuntzaren mezu hori lege osoan agertzen da. Hori dela eta Hezkuntza Ministerioari eskatu zitzaionean gara zezan implementazio plan nazional bat, ezin genuen atzean utzi hain zuzen alderdi digitalaren garrantzia eta alderdi berdearena. Bikaintasun zentroetan hain presente egon behar duen hori. 50 zentro eraikitzea edo egitea erabaki genuen. Zergatik zioen batzuek? Badago, dagoeneko bikaintasun zentroen Europako sare bat, eta Espainian batzuek, beste erkideko batzuetako kidek badakiten moduan, badaudenez, hobeto esan da, eskualdeko ikastetxeak eta horien bikaintasun zentroen sareak, zein da bestelako nazio mailako sare bat izatearen helburua? Hain zuzen sustatzea eta lehen lerrora ekartzea interes nazionaleko gaiak, esaterako digitalizazioa edo jasangarritasuna.
Horregatik sortu du sare hori 50 zentrok osatua, eta aurreko uztailean egindako deialdia 40 egunez egon zen irekita. Eskualdeko administrazioek eska zezaketen bertan sartzea edo bertan 3 proposamen sartzea izen emate bakoitzean. Bakoitzak ezarri behar zituen edo informazioa eman behar zuen hobeto esan da, bikaintasun sarearen parte izateko hautatutako ikastetxearen inguruan. Halaber esan behar zuten ze enpresa zeuden lotuta eta hobeto esan da, ze enpresa zeuden lotuta zentro horrekin eta ze eskualdeko administrazio den mendean zegoen. Beraz, ekoizpen sektoreak ere deialdi horretan sartutakoak adierazi behar zituzten. Eskualdeko administrazioek zer egin behar zuten? Deskripzio bat egin behar zuten, plan batean, adierazi behar zuten zergatik bihurtu nahi zituzten zentro horiek bikaintasun zentro, ebaluazio finantzario bat, alegia aurrekontu bat ere aurkeztu behar zuten, betekizuna baitzen deialdi horretarako, beraz, adierazi behar zuten zergatik ari ziren dirua eskatzen, eta azkenik, egiaztagiri guztiak aurkeztu behar zizkiguten eskatutako dokumentu guztiak. Eta nola antolatu zuten plan hori? 3 urtetan egin beharra dago. 2 atal nagusitan. Lehena, irakasleen prestakuntzan oinarritzen da, eta hori da haren erdigunea. Eta aurrerago daukagu lehen mailako lehen proiektua. Hau da, zentroaren eraldaketa tekniko digital eta alor horretakoa. Bigarren atalean, beste hainbat proiektu ditugu berrikuntzarekin lotuak. Adibidez, beste behin irakasleen prestakuntza, berrikuntza eta garapeneko proiektuak, profilen beharrak berrikustea, kurrikuluma bera ere berrikustea, eta teknologia aplikatu disruptiboak erabiltzea zentroetan. Hortaz, administrazioak Hezkuntza Ministerioan aurkeztu zituzten eskabideak eta aztertu egin dituen bertan ministroak merezimendu eskala bat sortu zuen eta horiexek dira 4 alderdiak, zentroko prestakuntza eta zerbitzuak, berrikuntza. Hau da, zentro horiek nola aplikatzen duten kudeaketa sistema tokiko ekosisteman, hori da antolamenduari dagokiona, eta azkena plana bera. Horiek ziren puntuatzeko atalak. Bertan zeuden, ebaluazio talde honetan, ministerioko ordezkariak, elgako ordezkariak, enpresako ordezkariak eta Europako bikaintasun zentroen sareko ordezkariak ere bai. Beraz, batzorde bat sortu zen, zentroak hautatzeko, eta ez zituzten kontuan hartu soilik merezimenduen eta puntuazioen taula, baizik eta herrialdearen eskualdeko banaketak eta ekoizpen sektoreak ere bai. Eskabide bakoitzak gehienez ere €1.000.000 jaso zezakeen, eta honako hauek dira proiektuekin lotutako zenbatekoak, edo funtsak. Europako Next Generation funtsetatik datoak dirua, eta suspertze eta erresilientzia planetik, Espainiakotik hain zuzenari. Mila esker. Uste dut bientzako galderagakoa honako hau dela. Europako
bikaintasun zentrorik egon ez baliz lanbide heziketan, gauza bera gertatuko litzateke zuen herrialdeetan, jendea konturatuko litzateke beharrezkoak direla bikaintasun zentro hauek, ala ez? Ez litzateke eskala berean gertatuko, esan dudan moduan, inspirazio handia sentitu genuen, ideia honekin, arrakasta handia izan zuen gure enpresetan eta erakundeetan, irakaskuntzako erakundeetan. Esan den moduan, Espainian bezalaxe, garrantzitsua alda Europako finantziazioa. Bai, bestela ezingo genukeen horrelako eskalan jardun, baina finantziazioaz gain ideia bera ere garrantzitsua iruditzen zait. Bai, esan behar nuen aurreko galderari dagokionez, ezin dugula jakin benetan berdina gertatuko litzatekeen, ez dugulako egoera hori bizi izan, baina guztiak batu egiten du. Europako oinarri hori izan da, abantaila bat gehiago da Espainiako sarea sortzeko. Eta Europako funtsak erabiltzeko betekizun jakin batzuk bete behar dira. Europak mugatu egiten du erabilera edo erraza izan da funts horiek erabiltzea. Beno, ez dugu kexatzerik, ekimen guztiak dituzte alderdi positibo batzuk eta funtzionatzen dute alderdi eta ekosistema batzuetan eta bestetan ez, baina ez daukat kexarik are gutxiago foro honetan. Hemen dauzkagu Espainiako ordezkariak argazkiak ateratzen. Nola sor ditzakegu sinergiak horixe nahi dugu galdetu eta entzulei egingo diegu galdera. Batzuk mentimeterrean erantzun baitute. Nola sortzen dira sinergiak Erasmuseko bikaintasun zentroen eta ekimen nazionalen artean? Bueno, zuen, edo beto esan da, galdera erantzun dutenen esperientziak partekatzea nahiko genuke, eta batzuk diote kobeak edo bikaintasun zentroak ez direla oraindik oso ezagunak, baina batzuek badituzte zenbait esperientzia, esaterako beste batzuek diote agintariak ere bazkideak izan behar direla proiektu horretan, ala tokikoak nola naziokoak, eta izena emateko fase horretatik egin behar diotela lagun proiektu guztiari. Beraz, interesgarria da bikaintasun zentroak erabiltzea sareko zentro gisa, sare hori bera eraikitzeko. Izan ere, bikaintasun zentroetatik hasten da, baina gero ekosistema oso bat sortzen da, ezta? Beno, uste dut alderantziz gertatzen dela nola ala. Bikaintasun zentroak lurraldean sortzen dira, lurraldeko beharren arabera. Ezin dugu ekosistema berri bat sortu, zeinean fabrikazio aurreratuan egiten den lan. Zentroak egiten duena da talentua bildu, eteak bildu, gizarte zibila bildu eta nolabait itxasgarri edo inkubatgailu gisa funtzionatzen du ideia horiek guztiak garatzeko. Orduan oso lotuta dago lurraldearekin eta horretan ematen dugun dimentsio gehigarria hain zuzen da beste esperientzia batzuekin lotu alizatea Europako mailan, transmititu alizateko eta edatu alizateko ondo egindako hori erronkak txikiagoak izan daitezen. Beraz, gakoa ez da zer egiten dugun, baizik eta nola egiten dugun, nola gobernatzen dugun, ideia asko dituzue, ekarpena egin dutenak nazioko zentro horiek egiteko. Bai, oinarritu gara honetan guztian, eta gobernua bera ere oso garrantzitsua da, arlo honetan. Izan ere, sarelan egiteko potentzial handia dago zentro horiek eraikita daudenean, baina horiek egin arte ere badago potentziala sarelan hori egiteko. Horregatik, nazioarteko lankidetza zoragarria da. Adibidez, gela honetan, izan ere,
elkarri erosten ari zaizkion eta sare txikiak sortzen ari diren zentroetako ordezkariak ditugu, eta horrek guztiak balio erantzioa ematen du, eta horregatik inplikatuta dauden alderdiak izango dira benetako eragileak, eta horiek izango dira moderatzaileak eta garatzaileak sare hauetan guztietan. Ez dugu nahi bikaintasun zentroak bihur daitezen inongo eliterik edo zentroen eliterik. Eta ez aldago horrelako beldurrik horrelako elite liga bat sortzeko. Hor agian esperientzia eta finantzazio handiagoa duten zentro batean gertatutakoa da, eta hori lortzen baldin bada arrisku handiagoak ditzakete arrakasta ez izateko, eta orduan informazio hori guztia parteka daiteke, eta ez dugu nahi lanbide bikaintasuna mugatzea zentro gutxi batzuetara, araua izatea nahi dugu, gizarte osoari onura egin diezaion. Zerbait garrantzitsua ahazten ari gara, nola bermatu sistema nazional osoak ardezan onura bikaintasun zentro horietatik. Frantziara joko dut orain, ikusi dut hain zuzen argazki batzuk atera dizkiozula pantailari, hemen ideia batzuk lapurtzeko nolabait esateko eta Frantziara eramateko, ezta? Bai, kaixo guztiei, harrigarri iruditu zait benetan hemen aurkeztu duguna. Eskerrik asko Campus de Métier de Calificación aitatzeagatik, Frantziakoak, eta inspiratu egin nau Poloniako eta Espainiako barkatu egoerak. Harrigarria iruditu zait, baina bereziki nabarmendu nahiko nuke aukera izatea lanbide heziketako bikaintasun zentroak lotzeko. Eta bikaintasun zentroetara itzulita, guretzat inspirazio iturri handia dira, eta aukera paregabea ematen dute ateak irekitzeko, eta egun hauetan guztietan hitz egin duten guztiek, guztiak, hobeto konturatu gara gureari begira egon garela, eta ez dugula inbeste begiratu beste herrialdetan gertatzen den horri. Eta hemen ikuspegi eta definizio askotarikoak ikusi ditugu, eta horregatik azpimarratu nahiko nuke ideiak partekatzeko eta elkarlanean aritzeko ideia hori. Uste dut hori bikaintasun zentroetatik sortzen dela, eta herrialde batek behar horietara egokitzeko zentro bat sortu duen bakoitzean, zerbait badagoela hor partekatua. Eta estandar batzutara heldu garela. Azkar ikasi behar dugu hezkuntzan lanean ari garenean, ez dugula harmonizazio hitza erabiltzen. Inoiz ez dugu esango eredu bakarra nahi dugula. Ondo funtzionatzen duenak leku batean, esaterako katedralak konpontzeko edo altzariak konpontzeko, ez da aplikagarria mikrozirkuituetan edo beste herrialde batzuetan. Nahi duguna da elkarren handik ikastea, eta zerbaitek proiektu batean oso ondo funtzionatzen duela ikusten dugunean, agian ekar dezakegu hurrengo urteko deialdirako eta horrela ikasi. Honena berrikuntza da, beharrezkoa da, eta gero hori egokitu egin behar da. Berdin dio turismoaz ari garen, edo ehungintzaz, edo lanbide tradizionalagoz, berrikuntza, elkarlana, lankidetza, horixe behar dugu. Balioa eta espiritua hementxe ikusi dugun hori. Lankidetza aparta daukagu, eta badugu iradokizun gehiago ere. Nola probestu ditzakete bikaintasun zentroek guztia nazioko sistemak handitzeko modutzat uler daitezke, ez soilik inkubagailu gisa, baizik eta bultzatzaile moduan ere bai, aldaketarako eragile moduan ere bai nazio planetan. Eskarrik asko benetan hiruei, eta espero dut denbora luzea ez igarotzea bikaintasuna arau bihurtu arte.
Orain gizarteratzeaz hitz egingo dugu, edo inklusio sozialaz. Europako Prestakuntza Fundazioak sortutako aurkezpen bat da, eta hau ere moderatzeko eskatu didate. Saio honetan hitz egingo dugu gizarte inklusioaz. Badago galdera bat mentimeterrean markatu. Lanbide heziketak edo lanbide bikaintasunak nola sustatu beharko luke inklusio sozialak? Nola bultzatu beharko luke? Nola egin dezake lanbide heziketako sistema batek? Erantzun bitartean, lanbide heziketako Europako Fundazioko unitate buruari, Georgios Sisimosi eskatuko nioke igo dadin mesedez agertokira. Arratsalde on guztiei. Atzo eserita egon nintzen, aurkezten ari nintzenean, eta eskuak mugitzen dituen orain hankak ere mugituko ditut. Labur-labur egingo dut aurkezpena. Eta nire gaiak zerikusia du bikaintasunarekin eta gizarte inklusioarekin. Zer ekarpen egin diezaioke bikaintasun horrek hain zuzen? Hainbat elementu daude atzoko arratsaldeko eztabaidatik atereak, izan ere oso aberasgarriak izan zirenak, baina saio honetako hitza emango nioke 6 islariri. ETF-ez hitz egin nahi dudelako, Europako Prestakuntzako Fundazioa horrek koordinatuko du saio hau. Europako batzordearen gidari jarraitzen diot, Kiarak aurkeztu duen horri, eta bikaintasun profesionaleko zentroen ildoari ere jarraitzen diogu. Badugu Europako batzordetik kanpo lan egiteko bokazioa, estatukideak ez diren horiekin, nazioarteko ikuspegia ere badugu, lankidetza hain zuzen garrantzitsua delako nazioartean, eta ideia hori guztia oso inklusiboa da. Hain zuzen mundu guztiko ikaskuntzak eta adibideak baliatzea. Hori da ETF-ren rola 2020an sare bat abiatu genduen, N sarea deritzogu. ETF-ko bikaintasun sarea da hain zuzen. 260 kide baino gehiago ditugu eta 40 herrialde baino gehiago dira kide. Zer egiten dugu? Bikaintasun sareak konektatu egiten ditugu, eta esaterako entzun duzue Espainiako sarearen berri. Demagun mundu mailako sare bat dela. Guk sektoreka edo alor ekonomikoka batzen ditugu horiek. Elkarrekin eztabaidatzen dute, debatitu egiten dute, eta ziklo politikoa ere elikatu egiten dute. Zer da garrantzitsua jakitea zentro hori ez? Politikariei ere ekarpena egiten dietela, obedezaten lanbide heziketako sistema, hain zuzen. Hori da bikaintasunaren prozesua edo sarea, eta azpiekimenak edo kluster txikitxo batzuk baditugu bikaintasun zentroenak, hainbat gaitan elkarlanan aritzen direnak. Eta gaur kluster horietako baten berri izango dugu, gizarte inklusiokoa hain zuzen 9 daude Albaniakoak, Greziakoak, Turkiakoak eta behar 9 bikaintasun zentro enaipen laguntza dutenak, Italiako bikaintasun zentro baten laguntza hain zuzen. Eta elkarrekin lan egiten dute ereduak topatzeko eta politikariei jakinarazteko zer kontuan hartu behar duten lanbide heziketako politikak garatzean, zeinak lotuta egongo diren gizarte inklusioarekin. Horixe da ideia. Gaur hementxe dugu mini kluster bat 6 izlarirekin, zentro horietako 6 izlarirekin, haien ekarpena egin dezaten gizarte inklusioarekin lotzeko. Eskerrik asko eta oraintxe hitza emango diet hobeto esan da gure gonbidatuei. Melanie, zer esan dute parte hartzaileek? Badaude erantzun interesgarriak hemen. Lanbide heziketak eta bikaintasun profesionalek nola aldatu dezakeen gure pentsamoldea hori zen galdera. Adibidez, irakasleen artean, ibilbide malguak eskaini ditzakete askotariko pertsonentzat,
nolabait aldendu egin beharra dugu honen arabera guztiontzako eredu batetik eta jendearen behar individualen arabera irakasten duen sistema batera jo behar dugu. Bikaintasun zentroekin hasi aurretik beste galdera batekin nahiko genuke. Nola sailkatuko zenuke zure erakundea inklusibotasunari dagokionez honako faktore hauen arabera? Zailtasun fisikoak, ikasketa zailtasunak, jatorri desabantailatsuetakoak, buruko osasun arazoak, kultura aniztasunak, arazo asko eta konplejoei dagokienez, eta komunitate desabantailatsuetatik datozenei dagokienez. Zer diote partaideek? Badirudi babes handiena dutela abantaila gutxiko jatorritatik datozen pertsonek. Arazo konplexuek eta buruko osasunak ordea ez dirudi hainbesteko babesa dutenik. Mundu osoko hizlariak izan ditugu. Vale. Besim Shaha, Lev Berman, Priscilla Shihota eta Enoch Juma eta Miriam Memarna hizlariak. Ongi etorri guztiok. 4 mikrofono ditugu 6 pertsonarentzat, beraz partekatu egin beharko duzue. Zuek alde honetatik eta zuek beste honetatik. Lehenik eta behin jakin nahi dut nongoak zareten, eta zein den zuen sekretua, zer sustatu nahi duzuen edo zein den zuen jardunbiderik egokiena inklusibotasun sozialari dagokienez. Zaina Dereli naiz, Istanbulekoa, eta lan egiten dut bermatzeko lanbide heziketako gaitasunak gure herrialdeetako agendan egon daitezen. Aipatu da dagoeneko Turkia bezalako herrialdeentzat oso garrantzitsua dela Europar Batasuneko kide ez izan arren, probetxua ateratzea barkatu horrelako esperientzietatik. Gure herrialdean lanbide heziketaren okerrena da duten estigma. Beste herrialdetan ez dakit gertatzen den, baina gurasoek ez dute nahi lanbide heziketara joan daitezen haien seme alabak. Berdin dio nola izena duten, bikaintasun zentro izena edukita ere, baina gurasoek nahi dute edo pentsatzen dute, hobeto esan da, lanbide heziketako ikastetxe batean bukatzea semeak edo alabak, esan nahi duela ez dutela arrakasta izango eta beraz maila baxuagoa izango dutela. Eta orduan politika eta gizarte arlotik sare horiek guztiek probestu behar ditugu egoera hau aldatzeko. Eta horretarako balio handia duzue zuek guk ulertu alizateko, edo guztiek ulertu alizateko, gaitasun horiek guztiak barkatu erabilgarriak izango direla arrakastarako. Zimbabwetik, Priscilla. Ni Priscilla Chiota naiz, Zimbabwekoa, eta pertsona eta pertsona arteko garapenerako laguntzako ordezkaria. Alderdi teknikoa lantzen dugu, eta pertsona arteko elkarte bat da. 16 lanbide heziketako zentro ditugu, eta ikasleak prestatzen ditugu ikastaro laburretan, luzeagoetan, 8 eta 12 hilabete artekoetan. Eta gure jardunbide egokienetako bat da, desgaitasunak dituzten ikasleek parte hartzen dutela bertan. Hau da, inkluituta daude prestakuntzan ez dira desgaitasun konplexuak dituzten ikasleak, baina esaterako desgaitasun arina dutenak badaude. Sustatu egin dugu ere, emakumeek parte har dezaten lanbide heziketan,
gizonentzat gehien bat bideratuta dauduen ikastaroetan parte har dezaten. Horretarako, emakume horien senarrekin eta familiekin hitz egiten dugu, baimena eman diezaieten bertara joateko, eta baliabideak ematen dizkiegu esaterako sexu ugalketaren hezkuntzaren inguruan. Arrazoi horregatik uste baitio emakume askok ikastaro horietara joateari. Beraz, batetik jardunbide egokiak desgaitasuna dutenen partaidetza eta emakumeen partaidetza lanbide heziketan. Horiek dira azpimarratuko nituzkeen jardunbide egokienak. Horiek hobeto esan da, gai horietan oraindik ere badugu zer egina Europan, eta esango zenuke Europan eta Zimbauen ikuspegi ezberdina duela emakumeen eta desgaitasuna dutenen engaiamenduari dagokionez, edo oso bestelakoak dira ikuspegiak. Nik ez dakit Europan zagertatzen den zehazki, baina Zimbauen honako egiten dugu. Europatik ikasi dugun horretatik aplikatzen duguna. Ez nago guztiz ziur zer gertatu den hemen, baina badu nolabaiteko influentzia goan. Orain Israelgo parte hartzaile bat, ni Israelgoa naiz, Amal eskola sarekoa, eta ekintzailetzako zentro baten arduraduna naiz Tel Aviven. Eta gure programek ikastetxen barruan egiten funtzionatzen dute, beto esan, ikasleak bultzatzeko negozio txikiak sor ditzaten. Zein da gure jardunbide egokiena? Nik uste dela ikasleak bultzatzea lasai akatsak egitera. Oso zaila da startup bat sortzea, diseinu bat behar da, eta guk gaitasun asko, abilezia asko erakuts ditzakegu, baina bizitza realean oso zaila da. Orduan kontzientzia eta motivazioa behar da, eta badago arrisku bat gainera. Pentsatzea, enpresa bat sortzea elitistagoa dela, inklusio sozialaren ikuspegitik begiratzen ez badiogu. Egia da, enpresetan, ekimen enpresarialetan eta akademikoan ere existitzen dela, zera hori gakoa ez da zein den gure adimen puntuazioa, nolabait. Posible da langile oso serioak izatea, zenbait porrot izan dituztenak aurretik hezkuntza formalean. Eta horregatik guk aukera berdintasuna eskaintzen diegu gure programa aukeratzen duten guztiei. Programan sartu nahi baduzu, egin dezakezu. Beraz laguntzen ari gara, agian enpresa bat sortu nahi duten horiei. Orduan, helburua edo xedea ez da abantaila handiak dituzten horien sektorea, baizik eta bultzadatxo bat behar duten horiena ere bai. Besim Xaia, zu Albaniako turismo eskolako unitate burua zara, ezta? Bai, Albaniako turismo zentrorik garrantzitsuena gara eta oso harronago esateaz. Azken 10 urteak oso onak izan direla lanbide heziketako zentroentzat Albanian. Gure gobernuaren helburu nagusia izan da gure zentroetako ikasle kopurua handitzea, eta duela 2 urte bat egin genuen lanbide bikaintasuneko programarekin. Eta hori baino urtebete lehenago ITF-rekin gizarte inklusioko programa bat sustatu genuen, eta gainera Albaniako gobernuak erabaki zuen bere estrategian oinarritzat hartzea inklusioa lanbide heziketako zentroetan, bai generoari dagokionez,
bai desgaitasuna duten pertsonei laguntzari dagokionez, esaterako, eta esango nuke lan handia egin dugula alor horretan. Ni Lanbide Heziketako ikasle ohia naiz, eta ni ikaslea nintzenean, hiruzpalau emakume besterik ez zeuden nire geletan. Eta gaur egun 12 edo 14, 15 edo gehiago ere badira, ia 150 da emakumezkoa. Zein da zuen arrakastaren gakoa? Oraintxe adieraziko dizut. Hain zuzen ospe ona duela gure zentroa komunitatean. Gure zentroaren abantaila da enpresekin lotura handiak ditugula. Eta Albania osoan, enpresia gehienekin lotura dugun ikastetxea gara. 260rekin baino gehiagorekin dugu lotura. Eta hori ez dator soilik ikastetxetik, denok dakigunez, COVID-aren ondoren murrizketa handiak egon ziren enpresetako langileetan, eta oso zaila izan da enpresa horietan laguntza topatzea. Adibidez, sektore jakin batzuetan lan egiten duten pertsonak topatzea. Eta beraz, praktikak dituzten ikasketa asko lortzen ditugu. Zuk Malawin egiten duzu lan, zertan zehazki? Plazer zoragarria da hemen egon alizatea gaur. Gaur goizean asko ikasi dut. Eta gaurko jardunaldia bukatzerako informazio eta ideia izugarriak izango ditut Malawin aplikatu alizateko. Enok Juma izena dut eta DAPP-ko aliantzen arduraduna naiz. Lanbide Heziketako ikastetxe bat gara, Malawiko tokirik urrunenetako batekoa. Hezkuntza inklusiboaz hitz egiten dugu noski eta saiatzen gara bultzatzen eta eskaintzen Lanbide Heziketa desgaitasuna duten pertsonentzat eta komunitate zaurgarrientzat. Horien artean daude, esaterako, zentroetara bertaratu ezin diren komunitateak. Gure azpiegiturak deszentralizatzen saiatzen gara bermatzeko mundu guztiak duela sarbidea. Eta horrelako horik ez dutenek, horren guztiaren, hori guztiagin arren, bildu egiten dira gurekin edo saiatzen gara horiek erakartzen, oso programa erakargarriaren bidez. Nien naiz Malawin egon, baina Ugandan bai, eta oso ezberdina da guztia Europarekin alderatuta, inklusioa, hezkuntza sistema. Nik gaur goizan gauza asko ikasi dut, baina pentsatu dut zer ikas dezakezu Europatik erabilgarria zuretzat. Hemen ezagutza eta esperientzia partekatzeko gaude, eta hori guztia gero gure herrialdetako testuinguruetan aplikatzen dugu. Izan daiteke ez aplikatzea zehazki hemengo ezagutza hori berdin, baina hemengo bilera hauei esker ideiak parteka ditzakegu eta gero praktikan jar ditzakegu egokituta. Esan diezakezu jardunbide egoki bat guk Europako bikaintasun zentroetan aplikatu beharko genukena? Hezkuntza mugikorra adibidez. Hori da lanbide gaitasunak eramatea ikasgelatik gaitasun horien beharra dagoen tokira. Gu adibidez Donostian gaude, baina Donostian ez dauden batzuek gaitasun horiek behar badituzte mugikorrak izan behar dugu eta haiengana eraman behar ditugu gaitasun horiek. Interesgarria da erreminta digitalek horretarako ematen diguten aukera. Orain Miriam Memarnek hitz egingo du, Georgiakoa, kaixo, populetikoa naiz, eta Lepel zentroaren ordezkaria naiz. Ajalit Talga izena du. Nazioarteko proiektuen koordinatzailea naiz. Zentro horretan gizarte inklusioari dagokionez zera egiten dugu.
zentroa fisikoki prestatzen dugu, egoera txarrenetan dauden pertsonentzat, edo desgaitasuna duten pertsonentzat, igogailuen bitartez esaterako. Eta pertsonaren desgaitasunaren araberako programa garatzen ditugu. Hau da, hezkuntza jaso behar duen pertsonaren araberako hizkuntza planak egiten ditugu. Eta iaz, esaterako 20 pertsona egoera kaskarrean zeuden 20 pertsonak jaso zuten hezkuntza bertan, Kobaliti bezalako herri baterantz asko da, 1.200 inguru, 1.250 ikasle hobeto esanda izan ziren zehazki. Eta lortu dugu Lepel zentroan jendeari hezkuntza ematea eta erakustea ez dela soilik ezagutza teknikoetarako zentro bat, baizik eta etorkizunerako zentro bat. Eta bertan ikasita norberak lanbide bat, ogibide bat lor dezake, eta hori ona da ikasleen etorkizunerako, hori egiten dugu, eta norantzko horretan egiten dugu lan etengabe. 300 aprendiz ditugu, eta horrez gain 1.200 pertsona. Saiatzen gara askotariko pertsonak integratzen sisteman, baina sistema bera ere egokituz pertsona horien beharretara. Atzo, Holandako egunkari batean, lanbide heziketako zentroen inguruko artikulu bat egon zen, eta zuzendari batzuek esan dute asko dela ikasleak bertaratzea bera. Jendeak egoera kaskarretatik dator, estresatuta dago, COVID-arekin kezkatuta daude, eta klima larrialdiarekin ere kezkatuta daude. Pentsatzen dutelako urte gutxitan hilko direla. Eta esate zuen sentitzen zela gizarte langileagoa, irakasleagoa, baina gaitasun sozialak ere landu behar genituela esan genuen, edo gizarte inklusioa. Zuek ere ikusten duzu egoera hori, irakatsi aurretik ere hori landu beharra dagoela? Hori ez da soilik hezkuntza zentroetan ikusten, adin guztietan ikusten da. Eta konturatzen gara, adin edo beto esan da aro berri honetara inguratzen garenean, klima larrialdiarekin, digitalizazioa eta bar, esan beharra daukagu egokitzeko gaitasuna behar dugula, moldagarriak izan behar dugu, eta hori ere hezkuntza zentroetan aplikatu beharra dugula. Geure buruari irakatsi behar diogu, eta ikaslei ere bai, gaitasun bigunak izaten. Eta horiek hezkuntzaren barruan sartu behar ditugu, txertatu behar ditugu. Hori ikusten ari gara ikastetxeetan, baina sektore guztietan ere bai, eta arlo guztietan. Ez horiek hezkuntzan. Priscila, batzuek diote, ikasi aurretik, ikasleak nolabaiteko bakea behar duela atzetik. Ikasleak bakea izan aurretik irakasten badiogu ez duela zer lortuko. Ados zaude? Bai, uste dut barne bakea hobeto esan da, ez aurreko baizik eta barne bakea oso garrantzitsua dela. Izan ere, ikasi ahal izateko buruko egoera ona behar dugu. Buruko egoera ona badugu, errazagoa da hezkuntzan zentratzea. Emakumeek zenbait rol estereotipatu bat dituzte, generori dagokionez, onartu egiten dute, etxean gelditu behar dutela, aurrak zaindu, senarrari hobe ditu, eta emakume horiek barne pakea izan ahal izateko, senarrak parte hartu behar du, familiak parte hartu behar du, emakume parte har dezaten ikaskuntzan, aurrak zaintzen adibidez lagundu dezakete. Baina lankidetza dugu gizarte inklusioko departamentuarekin, lagundu egiten baitigu emakume horiek barnepakea izan dezaten, haien familiei bisita eginez, eta orduan ikasleari erreparatu egin behar zaio, baita ekosistema osoari ere. Melanie, zer jakin nahi dugu publikotik? Aurrera begira gaude orain. Galdera da, ze itxura izango du
gizarte inklusioaren etorkizunak lanbide heziketaren ikuspegitik. Hemen heldu zaizkigun lehen erantzunak ibilbide malguaz eta dibertsifikatuaz ari dira, askotariko jatorrioak dituzten irakasle ez, disgaitasunak dituzten irakasle ez, ikasketak utzi dituztenek ere errazago izan beharko luketela esan dute, hezkuntzara bueltatzeko, eta lanbide heziketako zentroak ez dira soilik ulertzen hezkuntzako zentro gisa, baizik eta leku sozial gisa ere bai. Zu Europar Batasunetik zatoz, ezta? Identifikatu dituzu arazo horiek edo ni juzla naiz, Erbiletakoa, eta bai ikusi ditut, ezagutu ditut arazo horiek, eta erantzun horietan ere ikusi dut nirea. Jarri mesedez, berriz ere, mentimetara. Lanbide heziketako erakundeak ez soilik ikasketa espazio gisa, baizik eta espazio sozial gisa ere bai. Baina hor guztiz ziur. Baude espazio sozialak lanbide heziketatik kanpo ere, hobeto jardun dezaketenak gizarte inklusioan. Hori da gizarte inklusioa oso garrantzitsua delako, edo aurre baldintza bat delako ikasi ahal izateko. Bigarrena. Gizarte inklusioa gai garrantzitsua da lanbide heziketako zentroetako, kaixo, gai naiz, zuzendaria, bikaintasun zentro batean, kidearekin batera, eta nire iritziz, gizarte inklusioa nahitaezkoa da. Konektatzeko modu bat da, ikasak konektatzeko, ez soilik lanbide heziketako arloan. Entzun ditut partekatutako arazoak eta uste dut guztiok bat gatozela arazo horiekin, eta etorkizunean gizarte inklusioak zeregin bat izango duela. Eta hori da abantailak dituzten eta egoera honeko ikasleak egoera kaskarragoetatik datozen ikasleekin konektatzea adibidez. Gizarte inklusioa nahiko garrantzitsua da, niretzat. Bikaintasun zentro bat daukagu, eta nahiko garrantzitsua da guretzat gizarte inklusioa. Etorkizunean gizarte inklusioak nahi baldin baditugu, lanbide heziketak ere inklusioa behar du. Eta gizartearen parte garelako azken finean, eta zer itxura izango duen etorkizunean, nik uste dut hezkuntza pertsonalizatua izango dela, eta hezkuntza inklusiboak esan nahi duela pertsonalizazioa, norberaren gaitasuna kontuan hartzea, eta gizartearen eta komunitatearen iritzia kontuan hartzea. Aldaketa kultural bat da zeharo. Hemendiko gehi edo 30 urtetara, inork ez du hortaz hitz egingo gizarte inklusioa naturala izango delako, autobus guztiak egongo direlako egokituta gurpildun aulkietarako, azterketa bereziak izango ditugu zailtasunak dituztenentzat, gaitasun digitalak eskuragarriak izango dira mundu guztiarentzat, baina gaur egun arrakala handia dago baten eta besteen artean. Zaila da, nik uste dut inklusioa ez dela soilik desabantaila jakin batzuk dituzten pertsonentzat, baizik eta guztiontzat. Pertsonak beti izango gara ezberdinak eta egongo da espazio bat inklusiorako, gauzak aldatzeko, eta harrera egiteko guztiei. Betirako izango da hori. Eta paradigma eta pentsamoldea aldatu egin beharra dugu gure gizartean, bai. Nik ulertzen dut, ikastetxeek irtenbidea bilatu behar dietela gizartearen arazo batzuei, baina ez daude horretarako eginda, gobernuak bermatu behar du inklusioa. Gu ez gaude hemen gizartearen arazoei konponbidea topatzeko. Ados zaude? Bai, beno, gustoko dut ikasketetan moldatzeko teoria hori. and belong.
Hauek dira elementu garrantzitsuenak nire ustez eta pertenentzian zentratuko naiz. Nik uste dut pertenentzia sentimentua ezinbestekoa dela. Inklusioaren parte gisa eta ikasketaren helburu gisa. Atzo ez genuen elkar ezagutzen, onagi iritsi ginenean eta lotura batzuk ezarri genituen gure artean, eta honela eroso sentitu ginen, eta pertenentzia sentimentu bat garatu genuen, baina pertenentziaren beste ezaugarri bat talka da. Hemen eseri naiz, nire iritzia partekatu dut zeuekin, eta informazioa eman dut, informazioa eraman dut baita, eta hori da egiten ari garena gure zentroan. Ukrainiako, Errusiako imigranteekin lan egiten dugu eta haiek nerabeak dira. Iristen dira eta esaten dutenik ez dakite zer, ez dute zer ezagutzen, oso nahasita daukate burua eta egiten duguna zera da. Hau aldatuko duzu, hori esaten diogu. Orain, pertenentzia sentimentua ez daukasun lurralde batean, baina zurea izango da etorkizunean. Garatu egingo duzu pertenentzia sentimentu hori. Bai, pobrezioa bukatuko da munduan, hori gertatuko balitz, inklusio soziala, aintzat hartuko litzateke edo ez? Ez, uste dut lan asko dagoela oraindik egiteke. Orain ez gaude hitz egiten ari 5 urteko edo 10 urteko ikuspegiarekin. Mentalitatea orain aldatzeaz hitz egiten ari gara. Arazoei aurre egiteko eta denok ikuspegi berdina izateko eta norabide berdinean begiratzeko. Ikasle berriak onartzen ari gara zentroan, eta haiek gaitasun ezberdinak dituzte. Gero, geure buruari galdetzen diogu, nola lan egiten dugun haiekin, praktikak egin behar dituztenean, enpresetan. Orduan, lan egin behar dugu, konpainia egokia lortzeko. Eta ikusi behar dugu gaitasun ezberdinak dituzten pertsonak, integratuta egon behar direla baita. Eta praktika profesionalen onura jaso behar dutela beste mundu guztiak bezala. Nire ikasleen adibide bat jarri nahi du, ni jatetxe bateko irakaslea naiz eta klaseetariko batean ikasle batek labana bat atera zuen. Eta euren lagunei eraso egin ziren. Zauriak jaso zituzten, eta hau ez da oso normala klase batean, eta zer egingo dugu orain, naiz eta zauriak ziren oso grabeak izan, baina zer egingo dugu orain arazoen aurrean, ikasle honen profila aldatu behar da. Bulego bat izan daiteke, jatetxe bat izan daiteke, profil ezberdinak daude, eta ikasle honi konkretuki profil front office batean jarri dugu. Baina gero ikusi genuen agian profil hau pizkat zaila izan zitekela. Horregatik profila aldatu geneon eta beste motariko lan batean jarri genuen, lasaiago bulego batean. Azkenean, zertan datza kontu hau? Ez soilik ikasteaz, baizik eta inspiratzeaz baita. Ume hauei, 15 urteko ume hauei, zerbait piztu behar diegu barnean. Euren gurasoek eskutik eramaten dituzte eta esaten diete zoaz zentro honetara. Eta agian bakarrik daude, edo agian ez, euren anai arrebakan egon zirelako, baina behin zentroan daudenean inspirazioa eman behar zaie, euren lana gustuko izateko. Hala ez bada, eta lana gustuko ez badute, ez dagoelako ezer egiterik. Diruak ezin du dena erosi, beraz, inspirazioa klabea da, gakoa da. Etorkizuna digitala da. Etorkizun digitalak gauzak aldatuko ditu, ala gauzak txarragotuko ditu. Nik uste dut ez dela irten bidea, baina bai dela laguntza bat. Gauzak errasten laguntzen du ikasleentzat eta baita irakasleentzat ere. Iradokizun batzuk ditugu. Erraminta hauek egin ditzaketen gauzei buruz eta inklusio soziala bermatzeko. Mentimeterren dauzkagu datuak, puntuazio bat eman alduzue, altuenetik basuenera. Lehenengoa, banakako ezagutza ematea da, eta gailu hauekin, jarraibide espezifikoak dituzte ikasleek. Bigarrena, irakaslei dagokionez, denbora gehiago dutelako, arreta pertsonalizaturako,
Eta azken finean nahi duguna da irakaslegoaren rola aldatzea. Azkenean ez da informazio ematen duen norbait. Ikasleekin lan egiten duen norbait da. Horrela, ikaskuntza eskuragarria izango da desgaitasun fisikoak edo mentalak dituzten pertsonentzat. Dena eskuragarriagoa egin daiteke. Prezioari dagokionez, ekonomikoagoa izan daiteke, adibidez, zentroaran sartu ezin diren langileen pertsonentzat, agian iPad baten bidez baita ikasketak kudeatu daitezke, hemen ditugu ornerako datu adierazgarriak, lehiakortasun handia dagoela ikusten dugu datu batzuen artean, hemen ikusten dugu lehenengoa, bigarrena, lehenengoa eskuragarritasunari dagokionez, Malawin hori oso garrantzitsua da, ezta? Bai, Malawin oso garrantzitsua da, noski. Hezkuntza digitalari dagokionez eta ikaskuntza digitalari dagokionez, Malawin erronka bat daukagu. Gailuak lortzea, alegia. Hori erronka handia da, noski. Programa bat diseinatzen bada ere, eta banakako ikaskuntza oso garrantzitsua da, bakoitzak bere ritmora ikas dezake. Pertsona batzuk kanpo gelditzen dira nahi dutelako adinagatik, adibidez. Eta plataforma digitalei esker ikasten dute, baina hau ezabatuko litzateke, edo zertara apuntatu ahalko lirateke, hau oso aspektu garrantzitsua da, eta erronka handia da, interneterako sarbide izatera, gailuetarako sarbidea lortzea, horretarako gobernuak, agintariek eta zentroek presioa sartu aldiote gobernuari finantzazioa jar dezan zentzu honetan. Horrela, eskuragarritasuna bermatu ahal izango da, eta ikasleek gailu hauek lortu ahal izango dituzte. Bestela, erronka hauei aurre egiten ez badiegu, ez dugu azpiegiturari egokirik izango, ez da garapenik egongo, eta ez ditugu arazoak konponduko, hau oso garrantzitsua da. Eta hezkuntza lanbide heziketa eskuragarriagoa egiten du mundu guztiarentzat. Zein da digitalizazioaren onurarik handiena niretzat eta nire ikasleentzat? Eskuragarritasuna da, faktorerik importanteena da, batzuk ezin direlako zentrora joan, baina baita digitalizazioa ere oso garrantzitsua dela uste dugu. Digitalizazioak interesgarriagoa egiten du hezkuntza ikasleentzat, eta zergatik? Aplikazio interesgarriak aurkitzen dituztelako, oso ondo kudeatzen dituztelako aplikazio hauek, eta nik ere haiekin asko ikasten dudalako. Liburu aspergarri bat irakurri beharrean, jokoak egiten dituzte, realitate virtuala, badago ere, honek nola laguntzen du inklusio sozialean, divertigarriagoa bada. Gazte asko ez datoz egunero zentrora. Izan ere beste programa batzuk dituzte, beste berreskuratze programak edo ikasketa individualizatutako programak, baina era berean euren lagunekin egoten jarraitu nahi dute. Beraz, hezkuntza mota honen bitartez, hezkuntza hibridoaren bitartez, gailu digitalak erabiliz, zerbait oso erabilgarria lortzen dugu, batez ere sistematikat daudenentzat, agian hori lortzen dutelako. Zer espero duzu gailu digitalen gandik? Hezkuntzaren munduan. Ikus ditzaket mesedez iradokizunak berriro, pantailan. Bai, eta altxatu mesedez, ikusi nahi zitugu eta. Teknologiari dagokionez, nik ikasketa individualizatuari eman diot botoa. Aurreko islariek esan duten bezala, hau oso onura handia dela uste dut, eta teknologia digitalak oso eskuragarriak dira, egokitu aldira, eta hori oso onuragarria da inklusioaren zentzuan. Behar ezberdinei egokitu aldira,
ikasle batek 30 ikaslerekin lan egin albadu, gailu hauek laguntza emango diote, noski. Nik bi gauza baino ez ditut esan nahi, teknologiaz eta berrikuntzaz ari gara, bai. Eta berak diseinatu du saioa. Oso emozio handia sortzen du honek, kideetariko batzuk gaur bildu gara lehen aldiz eta empatia landu dugu. Eta aurreko 3 urtean egin dugun lana jorratu dugu. Berrikuntza sari garenean, ikaskuntza sari gara eta irakaskuntza berritzailea sari gara. Sarean 1000 eventu egin ditugu, bilera asko egin ditugu, elkarren arteko kurtso asko egin ditugu. Eta nola erantzun zaizkie behar hauei ekosistema ezberdinetan, kontinente ezberdinetan, lurralde ezberdinetan, tamaina ezberdineko herrialdeetan, ikuspegi ezberdinak daude hezkuntza sistemari dagokionez, eta horrela ulertu genuen berrikuntza pertsonetan eta taldeetan eta elkarteetan dagoela. Haiek 200 ikasle eman dituzte proiektu hauetarako, sarean. Gurasoak ere aipatu behar dira, baita negozioak, enpresak, tokiko agintariak. Bereziki Zimbabweri eta Malawiri buruz hitz egiten dugunean. Berez ikuspegia ez da egiten duguna kanpo daudenentzat, baizik eta lan egiten dugu inor kanpo geratu ez dadin. Hori da gure filosofia. Zu gaur barruan zaude, baina bihar kanpoan egon zaitezke eta bikaintasun zentroak froga bat dira. Denok jaso aldugu kaltea, laguntza jasotzen ez badugu. Hori ikasi dugu, baita lankideak ditugulako, inpaktu handikoak eta teknologiak lagundu digu gure esperientzia bermatzen, aldaketa oso handiak egon dira, nola ikasten dugunari buruz eta nola irakasten dugunari buruz. Zorionak nahi dizkiet gaur etorri direnkire guztiei, batez ere oso urrun datozen guztiei. Eta horrez gain esan nahi dut, eskerrak eman nahi dizkia dela Espainiako lankideei. Bihar ikasteko egun oso bat izango dugu, presentziala, eta ikasi duguna idatziala izango dugu, eta nola hau gure antolatzaile politikoi eramateko. Eta hau gobernuen, parte hartzen duten gobernuekin egiten da elkarlanean. Eskerrik asko. Miriam, mesedez. Puntu garrantzitsu bat inklusio sozialari buruz hitz egiten dugunean, ez dugu hitz egin behar kanpoan daudenean barne sartzeari buruz, baizik eta beti barne egoteri buruz, bihar gu kanpo egon gaitezkelako. Badago ondoriorik mentalitate ezberdin honetan? Inklusioari buruz hitz egiten dugunean? Galdera interesgarria da. Lehenik eta behin inklusio sozialak zera esan nahi du. Informazio egokia eman behar diegula pertsonei. Horrela ulertuko dute zer egiten ari garen. Hori lehenbizi. Zentzu honetan hezkuntza ministerioko laguntza daukagu. Eta baita gure beste herrialdeko lankideena ere. Ez dut aipatu lehen COVID-aren garaian, etengabeko formakuntza eman geniela 700 pertsonei online, eta hori bikaina izan zen. Zifra oso handia da. Entzune izan dut COVID-a oso txarra izan zela, baina baita positiboa izan zela. Hezkuntzaren birplanteamendua egin genuelako, eta ikasle batzuentzat hori ona izan zelako. Ondo zeudelako euren etxeetan. Eta horrela, arreta jarri izan genion ikasle horietariko bakoitzaren beharrei. Guk beti defendatu izango dugu teknologia digitalak erabiltzea, hezkuntza digitala erabiltzeko eta mundu guztiarentzat eskuragarria izateko. Beraz, COVID-a frogak egiteko testuinguru oso egokia izan zen, baina baita gauza txarrak jaso genituen, oso bat-batean gertatutako zerbait izan zelako, eta ikusi genuelako desgaitasunak zituzten ikasleek edo behar bereziak dituzten pertsonek onurak jaso zituztela. Euren denbora kudeatu esaketelako eta etxetik lan egin alzutelako edo ikas esaketelako.
Horrez gain, ikasle batzuek basekiten ikasten erraminta hauek basekiten erabiltzen. Ez da digitalki ikasten, lehendik ikasi ez bada ikasten. Beraz, hezkuntza kabilezi hauek eman behar ditu eman behar dizkie gaztei eta baita irakaslei ere. Beraz bai, COVID-aren abantaiak ikusi genituen, baina noski desabantaiak ere bai. Gauza honekin geratuko gara eta kenduko ditugu gauza txarrak. Eskerrik asko hemen egoteagatik, espero dut egun ona izatea eta asko ikastea, eta espero dugu guk ere Europaren gandik eta munduaren gandik ikastea. Espero dugu zentro globalak izatea lanbide heziketan mundu guztian. Eskerrik asko, txalo bero bat. Eta zuek mesedez geratu zaitezte hemen, taldeko argazki bat aterako dugu eta gero kaferako pausa bat egongo da, 30 minutuz, eta bueltatzen garenean ekonomia berdeko konpetentziei buruz hitz egingo dugu. Orain taldeko argazkia egingo dugu.
Good afternoon, everybody. Arratsaldeon guztioi, espero dut kafe goxoa hartu duzuela. It will only take till about 8 o'clock. Azken saioa 8 arte izango da, ez. Txantxa da. Ordu betetxo besterik ez daukagu aurretik eta gero itxiera emango digu saio honi. Hortxe ikusiko ditugu marrazkilariek egin dituzten ondorioak, laburtutako guzti horiek. Eta ziurrenik nekatu xamar egongo zarete, baina oraindik bi gauza egin behar ditugu. Hitz egin behar ditugu nola egongo garen prest trantsizio berde eta digitalerako eta nola egin dezakegun elkarlana unibertsitateekin. Beraz, Xerif mesedez, hasieran esan dudan bezala, trantsizio digital eta berderako gaia hitz egingo dugula, lehenik eta behin Chiara Riondino, Birgit Arens eta Bojan Jovanovski izango ditugu. Zer esan digute entzulek, Melanie? Galdera badaukagu. Zer esan nahi dute trantsizio digital eta berdeek praktikan norbanakoentzat eta enpresentzat? Hortxe daukazue hitz odei moduko bat, eta gonbita egiten dizuegu mentimeterrean parte hartzeko. Hor dauzkagu zenbait kontzeptu ere agertun direnak, standar berriak, energia garbi eta berria, aukera berriak, erronkak. Badaude zenbait laburdura ezagutzea ez dituzudanak hementxe bertan, baina agian bukarerako jakingo dugu zer den. Hemen ditugu 3 hizlariak eta haiek azalduko digute zen presetatik datozen eta zer esan nahi duten. Eta jakainean kontseiluan ezarri duen paketea azalduko dut. Zenbait gomendio garrantzitsu egin zituen eraldaketa digital eta berderako, lehen alda lan merkaturako trantsizio justuei buruzkoak, zer ikusia du trantsizio horretaz jendeak duen onurarekin, izan ere askotan bildurra dugu arrazoi askorekin gainera, eraldaketa handia egongo baita klima helburuak bete behar baditugu. Jendeak aldatu egingo du, bizi den modua, lan egiten duen hori guztia aldatu egin beharko da, baina bermatu nahi baldin badugu eraldaketa digital eta berdea positiboa izatea eta justua, trantsizioa justua izan beharko du eta bestela ez da egongo trantsiziorik. Orduan pakete bat ezarri da lan merkatuan aplikatzeko kontseiluaren beste gomendio bat, hezkuntzan eta prestakuntzan oinarrituagoa da. Trebezia sistema bat irakatsi behar dela, gaitasun berdeekin zerikusua duena, hau da, trantsizio berderako gaitasun, esparrua edo transbertsalagoak dira nola baita esateko, eta espero dugu ikastetxe guztietan eta maila guztietan txertatuko direla. Eta beste 2 tresna edo gomendio badaude, lotuagoak daude norbanakoarekin eta horiei irakastearekin, jendea erantzuleagoa izan dadin, bere ikasketa aukerekin, eta mikrokredentzialekin ere zerikusia du, beste behin aipatuko ditugu, oso garrantzitsua gaitirako bidaren ondoren, eta era digitalean edo ikasi dugun garai honetan pilula txikien bitartez, eta beraz gaitasunak eskuratu egin behar dira, baina gero egiaztatu ere bai oso espezifikoak. Nahikoa da publizitateaz ordea, baina uste dut lagundu egin diezakegula barkatu paket hori aplikatzen eta bingaintasun zentro horietan
aplikatzen eraldaketa digital eta berdeari dagokionez. Erronka bat da, eta ziurrenik gaur izan duzue aukera hori bisitan ikusteko, eta horretarako behar dugu irakaskuntza, murgiltza irakaskuntza bat, eta benetan paregabea da ikasgela batean altzariak lurrak mugitu ahal izatea, eta dokumentuak australiera bidali ahal izatea, eta badago zerbait benetan harritu nauena gaurko bisitan, eta izan da errealitate virtual horretan aukera dagoela edozein lekutan idazteko, horman, mailan, ateetan, edozein lekutan idaz daiteke. Eta horrek erakusten dit behar dugula teknologia eta berrikuntza, baina halaber behar dugula sormena eta giza elementu hori ere behar dugula. Beti egongo dena erdigunean, teknologiaren erdian. Gazteak eredu aparta dira gaitasun beharrezkoak garatzeko trantsizio honetarako, izan ere funtsean lotuta daude berritzen saiatzen diren enpresa horiekin eta gauzak egiteko modu berri bat bilatzen diren enpresa horiekin, adibidez energia aurrezteko. Eta horretan lanean ari dira bikaintasun ikastetxeak barkatu. Horregatik ziurrenik entzun duzue gaitasun honetaz eta badagoela industria estrategia bat Europan, lankidetza handiak sustatzen ari dena eragile guztiak biltzeko 14 ekosistematan hain zuzen behar dituzten gaitasunak garatzeko. Enpresa txiki asko ditugu, hezkuntza hornitzaileak ere bai, eta adibide bat emango dizuet. Lankidetza digital handiak sektore honetan oinarrituak, gaitasun faltan eta genero deseroekan oinarrituak badaude, baina zailtasun horiek ez dira ekosistema jakin batzuetako arazoak bakarrik. Ekosistema guztiak ari dira trantsizio horretan. Bezatresen bat ere badaukagu, aprendizen Europako sarea, zeinak gero eta oinarrituago dagoen trantsizio berde eta digitalean, eta abian jarri zenetik, milioi bat eskainta baino gehiago daukagu ikasketarako. Gero eta gehiago ikasi nahi dugu proiektu horrekin, eta lehenago esan den moduan, diru asko dago. Europar Batasunean ezagutzen dute suspertzeko eta resilientziako plana. 7.000 milioi eurotik gora, mila milioi eurotik gora dira resilienteago izateko eta trantsizio hori egin ahal izateko. Oro bat, egindako planetan ikus daiteke finantzazioaren eta gastuaren 20%, alderdi sozialekoa, lotuta dagoela enpleguarekin eta gaitasunekin. Adibide eta eredu asko ikusi dituzue, diru hori erabiltzen dutenak, eta horrela bermatzen da elkarrengandik ikastea posible izango dela. Txalo, bero bat, ez soilik ekimen zoragarriak esan dituzulako. Hementxe dugu Birgitaren zere Eurochambers proiektuko arduraduna. Europako merkataritza ganberen sarea da, eta Europa osoa estaltzen dugu, 45 merkataritza ganbera nazional daude, eta beraz, 27 Europatik harago goaz. Ekialdera ere heltzen gara, eta Europako ikasketa plataforma baten bitartez funtzionatzen dugu. Aurreko urteko deialditik abiatu genuen ekimen hori, eta orain adimen artifizialarekin, realitate virtualarekin eta berrikuntza sozialarekin egingo dugu lan, eta kontzeptu horiek inguratu egin nahi dizkiegu enpresei horrekin lan egin dezaten, eta prestakuntza moduluak garatu ere egiten ditugu haientzat, enpresentzat eta haien langileentzat. Aurre egin ahal diezaieten enpresek aldaketa jakin hauei guztiei. Holanda prestatzen ari da bertako ETEak ere,
10tik 3 edo 4 maila inguruan 10 adiktua izatea baldin bada. 3 edo 4ekin kanpoan gera gaitezke. Badago kezka hori eten egokitzapen abiadurari buruz. Ikusi beharra daukagu zeintzuk diren haien beharrak. Egin genuen azterlan batean, gure kideen artean eskatu genuen zeintzuk ziren beharrak, eta azken urteotan inbertsio handia egin dute zerarako, trantsizio berderako, Covidetik aurrera, baina badakite zein den oraingo testu ingurua. Eta gaur egun egoera dena izan da, oraintxe argitaratu ditugu urteko gure azterlan ekonomikoaren emaitzak. 58.000 enpresa aztertu ditugu Europa osoan, eta badirudi negozioen konfiantza ez dela oso ona. Enpresa inguruak ez dagoela egoera honean, eta enplegu aurreikuspenak ere ez. Badago eskulana eta etorkizunan ere egongo da, baina badirudi gutxiago izango dela. Ez dugu horrela ikusi behar ordea. Eskulana falta da, bai, enpresei galdetzen diegunean hurrengo urterako aurreikuspenak zein izango diren erronka nagusiak, haientzat lehena da energiaren eta lehen gaien prezioa. Eta azken 5-7 urteetan bigarrena izan da gaitasunen eta eskulanaren arteko desoreka. Ara gehiago, pandemian zehar ikusi genuen eskulan falta ez zela konpondu eta ez zela desagertu. Naiz eta langabezia egon zen COVID neurriengatik. Baina badakite zein neurri behar dituzten etorkizun hurbilerako? Hor badugu beste arazo bat. Eta hitz egiten badugu, eta ez badakite nola erabil dezaketen teknologia berria, esatelako realitate virtuala edo adimen artifiziala, ez dute jakingo ere zer ikasketa kurba egin behar duten. Lehenik ikusten dute negozio eredua aldatzeak zenbat balio duen, eta orduan hasten dela guztia. Zertan inbertitu behar den lehenik, ekipamenduan, gero zer aldatu behar den, eta horren ondoren hasten da ikasketa prozesua. Leku askotan, enpresak oinarritzen dira ikastetxeetan gaitasun horien hornitzaile gisa, baina gaur egun zentroek ezagutza eta berrikuntza ere eskaintzen dute. Hori da lanbide heziketako bikaintasuneko zentroetatik espera zena. Aldatu egin beharra dago mentalitatea. Eragile hauek guztiak sortzea eta sustatzea da norabide ona. Haien ezagutza parteka dezaten eta elkarrengandik ikas dezaten. Boran Jovanovski, Grinovetekoa, zer da Grinovet? Erasmus Pluseko bikaintasun zentro bateko proiektu bat da, berrikuntza berdean oinarrituta dago. Eta proiektu horren esparruan 4 bikaintasun ikastetxe ezarri ditugu bat Estirian, beste bat Finlandian, beste bat Lerian, Portugalen eta beste bat Macedonia iparraldean. Pertsonen, hobeto esan da, gaitasun berde transpertsonaletan ari dira lanean. Zer esan nahi du horrek? Lanean ari gara gaitasun transbertsalekin ari gara. Hau da, lan guztietan behar direnak dira horiek Europar Batasuneko lanetan eta Aragokoetan ere bai. Gaitasun digitalak eta analogikoak guztiz bestelakoak dira, eta haien rola ere bai, baina parke eoliko batean edo hidrogeno planta batean lan egiten badut, horko makina eta petrolio hobi batekoan berdina da. Zergatik dira oso ezberdinak gaitasun digitalak? Gaitasunak dira, baina beste zerbaitetan oinarritu nahi dugu. Oinarritu nahi dugu
aurre ikustean zeintzuk izango diren trantsizio berderako beharrezko beharrezko gaitasunak etorkizunean. Pertsonek asko jakin behar dute ekologismoari buruz eta ingurumenaren funtzionamenduari buruz. Lehen diesel autoa erosten genuen, orain elektrikoa, ez dugu asko jakin behar jasangarritasunaz, edo denok hasi behar dugu pentsatzen era jasangarrian edo. Gaitasun transbertsalak, gure bizitza pertsonal eta profesionalean behar ditugunak oso garrantzitsuak dira, eta garrantzitsua da kontzientzia handitzea herritarren artean. Ingurumenaren garrantziari buruz eta ura kontserbatzeari buruz, ondo ari gara, baina badugu erronka bat. Hau da, jendeari azaltzea nola lagun dezaketen horretan. Erronka handinetako bat da, trantsizio berde hori eta gaitasun berdeak eskuratzea ezinbestekoa dela kontinenterako, Europarako eta herritarrentzat, baina jendeak esaten du ez dagokiola berari, jendeari dela birziklatzen edo enpresa bat ari dela bestea baino beto esaterako. Orduan ardurak entzan dute haien gainetik. Zentzu horretan, bai, parte izateko sentsazioa ere garrantzitsua da. Ralf Hippe, CDFOPeko kidea, zer egiten duzu, Europako politikak aplikatzen egiten dugu lan, estatukideetan eta solaskideetan. Estatukideek babesa eskatzen dizuete edo atezate joan behar duzu zuei entzuteko. Ez, era kolaboratiboan egiten dugu lan gaitasun digitalak eta berdeak eskuratzeko. Ezberdintasun handiak daude estatukideen artean, noski, gaitasun digitaletan eta berdeetan, baina baditugu aldagaiak, barkatu adierazleak ere Europan eta CDFOPen gaitasun digitalen ekimenak abian jarri ditugu eta berdenak ere bai. Ez soilik estatukideen artean, baita Norvegiaren eta Islandiaren kasuan ere bai. Izan ere, prestatzaileak ematen dizkigute, irakasleak prestatzeko. Eta beraz, baditugu ze programa teoriko eta ze prestatzaile behar ditugun. Ikuspegi positiboa dago horren inguruan edo oraindik gauza asko dugu egiteko. Nik uste biak batera. Esan dezakegu azken urteotan ekimen askoz gehiago egon direla. COVID pandemia gora behera eta horrek ere pandemia horrek lagundu egin duela gaitasun digitalak garatzen, baina irakasleek esaten dute laguntza handiagoa behar dutela. Eta oraindik ez dakitela ondo zer gehiago egin dezaketen teknologia digitalak sustatzeko. Eta hori oso garrantzitsua da. Gaitasun berdei dagokienez lan ugari dago egiteko. Eta sektore gehiago ukitu behar dira. Hori zubi hona da adibidez urrengo galderarako. Melani, zein da herritarrentzat edo entzulentzat hobeto egindako urrengo galdera? Dagoeneko galdetu dugu gaitasun berdek unibertsalak izan beharko hotel uketen edo tokian tokiko beharretara egokitu beharko liratekeen. Gehienak dio, azken hori, tokiko beharretara egokitu beharko liratekela. Nik uste dut kompetentzia unibertsalak izan beharko liratekela eta baita ere egokitu beharko liratekela behar lokaletara. Izan ere, estatuak ezberdinak dire eta euren produkzioak ezberdinak dira. Beraz, ikuspegi globala izan behar da, baina baita ezin da galdu tokiko ikuspegia. Hala dela uste duzu? Nik uste dut euneko 60-70 behar tokiko beharrentzat izan behar dela eta beste gainerako euneko 30 behar unibertsalentzat. Norbait ez dago ados honekin, zuk oraintxe bertan esan duzu digitalizazioa. Aipatu duzu oraintxe. Guztiz ezberdina da adibidez Esloveniako digitalizazioarekin konparatuta? Ezin dezakegu hori esan, ezin dugu esan desberdina denik, hornitzaile ezberdinak gara, baina erraminta berdina da modu ezberdinetan erabilita, erabiltzailearen beharren arabera.
Gaur nekaseria banintz Malawin oso ezberdina izango litzateke egoera Holandako langile batekin konparatuta. Uste duzu egoera hau berdina dela mundu osoan? Zaila da esatea, beharrak ez dira berdinak, baina ahalmenak izan daitezke berdinak. Egokitu bergara kontekstura, Malawiko agrikultura, nekazaritza ez delako berdina Esloveniarekin konparatuta, pertsonak ezberdinak ara. Zerbait esan nahi duzu? Soy Margarita Segar de Portugal. Portugaletik nator, Las competencias eta uste dut konpetentzia berdeak unibertsalak izan behar direla. Batez ere transizio aldi honetan. mismos en Malawi, Mozambique. Berdinak izan behar dira Malawin, Mozambiken edo Portugalen. Tenemos que adaptar Eta noski egokitzapena behar dugu sektorearen arabera. el ejemplo que se ha dado Jarri diren adibideen arabera. igual que Erabiltzaileak azkenean berdin dira. Berdin da erabiltzaile koskailu bat izatea, ni produktorea banaiz, edo hornitzailea, edo instalatzailea, berdin da hidrogenoa izatea, gasa edo elektrizitatea. hay que tener certificaciones internacionales. Agiri, nazioarteko agiriak behar ditugu berdea den guztiarentzat. Bueno, kompetentziak ezberdinak izan daitezke herrialde bakoitzarekiko, baina kompetentziai buruz ari garenean, azken finean berdinari buruz ari gara, berdinak dira kompetentziak. Honekin ados zaude? Es básicamente lo mismo en todas partes con una Berdina egingo da leku guztietan tokiko egokitzapenekin, ala ehunean berdina da leku guztietan. Lehenik eta behin ez dira kompetentzia berdeak existitzen. Ez dira existitzen. Ez dira kompetentzia digitalak bezalakoak. Paralelismo bat ezartzen saiatzen gara, badakigulako zer diren kompetentzia digitalak, defini ditzakegu, baina agian ez da horrela transizio berdearen testu inguruan. Transizio berdearen ahalmenei buruz hitz egiten dugu, baina ahalmenak berdeak, marroiak edo nolakoak izan daitezke testu inguruaren arabera. Beraz, badaude elementu unibertsalak beti agertzen direnak. Adibidez, gaur, berdeak diren elementuak izan behar ditugu diseinuari dagokionez. Produkzioa hasten denean, bizitza ziklo ezagutu behar dugu, erreziklatu edo konpon daiteken ezagutu behar dugu, ingurumenak nola hartuko duen jakin behar dugu, kombinazio bat behar dugu, kompetentziena, eta horrek egingo du amaierako produktua eta prozesua berdeak izatea. Biak dira unibertsalak. Prozesu eta produktua, kontzeptu batzuk azken finean praktikan jarri behar ditugu, baina kompetentzia espezifikoak dira. Euro Chambersi buruz hitz egin nahi dut orain. Haiek badute inkesta bat eta zera esaten dute. Transizio berdearen arazoetariko bat administrazioaren ezagutza dela eta araudia berriaren ezagutza dela. Nor pentsatuko luke hau ahalmen berdeak direnik? Saio hau amaitzeko, agian denek jakingo dugu ahalmen berdeak eta digitalak garrantzitsuak direla, baina zeintzuk dira erronkak? Zeintzuk erronka ditugu? Zer esango zenukezuk? Zeintzuk dira erronka nagusiak? Zein erronka nagusiei egin behar diegu aurre? Oraintxe bertan Kiarak esan duen elementu bat aipatu nahiko nuke. Gure lankideek esan dute burokrazia oztopo izugarria dela. Digitalizazio prozesuan. Ekonomia berdeari dagokionez kexatu egiten dira gure lankideak finantziazio faltagatik eta informazio faltagatik. Enpresek beti esaten dute arau gutxiago nahi dituztela, baina hori ez da beti posible, eta Kiarak esan duen legez, greening kontzeptua aipatzen dugunean, Europar Batasuneko maila daukagu, eta gero badaukagu nazioko maila, baina nazioetako gobernuek arau berriak jartzen dituzte, puntuak, komak, gauzak aldatzen dituzte, eta azkenean 5 puntu izan beharrean, aztertu beharreko 5 puntu izan beharrean, enpresek daukatena da
zazpi, zortzi edo bederatzi bete behar. Eta hori zerbait oso zaila bihurtzen da enpresarentzat. Eta horri buruz ez dugu hitz egiten burokraziari buruz ari garenean. Bigarren oztopoa, are garrantzitsuagoa, langile falta da. Langile falta kapasa. Enpresek inbertitu behar dute, ez soilik ekipamenduan, baizik eta pertsonetan baita ere, transizio berdea eta ekologikoa aipatzen dugunean, zera pentsatu behar dugu, nork lagundu behar digun, jarraitu behar dugu pertsonengan inbertitzen. Zuretzat, Ralf, zein da oztopoa? Niretzat, azpiegitura digitala, zentro batzuetan, hobetu behar da, eta irakasleek laguntza gehiago behar dute. Baina, zerbait espezifiko aipatu nahi dut, kompetentzia digitalak ez dira etengabekoak, evoluzioa dute. Egun hauetan ikasi dugu, zaharkitzen direla eta berritu behar direla. Eta hau oso garrantzitsua da, erronka izugarria da. Eta denok ezagutu behar ditugu gaur egungo kontzeptuak, zentzu honetan. Zein da oztoporik nagusiena zure ustez? Nire ustez, zeharkako kompetentziak garatzea eta kompetentzia espezifikoak garatzea aldi berean. Hau da, irakasleei eta profesionalei erramintak erabiltzen ikasi behar digu eta haiek ez dituzte erraminta horiek maila orokor batean ere ezagutzen. Gure ustez, zera egin behar dugu berehala? Irakasleekin lan egin. Guk Greenobeten ez gehien bat ezagutzaren arlotik, baizik eta sinesmenen arlotik ekologiari dagokionez. Guzti hori ikusi ahal izateko hezkuntza publikoan eta garapenarekin jarraitzeko, programak egiten jarraitzeko, eta horrela kompetentzia berdeak ikasketa planetan egonkortzeko, ikusten duguna da, kurtso bat ez dela nahikoa hezkuntzan, horrek erramintak ematen dizkigu, baina txip aldaketa bat behar dugu. Eta hori egonkortu behar da hezkuntza sistema osoan. Zer gehiago esaten dute sarean dauden gure parte hartzaileek? Mentimeter erantzun anitz daude eta bat datoz gure islariek esandakoarekin. Hau da, enpresekin kontaktuan egoteko eta euren beharrak ikusteko eta aztertzeko lan egin behar da. Eta irakasleekin lan egin behar da. Baita ere burokrazia aipatzen da, oso astuna dela eta hori aldatu behar dela, berehalako aldaketa bat lortu nahi badugu. Burokrazia gutxiagotu behar dugu. Eskerrik asko. Txalo bero bat gure parte hartzaileentzat. Eskerrik asko. Azken gai bat jorratu behar dugu. Saio hau bukatu horretik, eta da, unibertsitateekin daukagun erlazioa, haiek bikainak direla uste dute beti, lanbide heziketarekin konparatuta, baina baliteke gurekin elkarlanean aritu nahi esatea, eta horretarako Jon Altuna Iraolarekin, Slavka Txanovarekin eta John Edwardsekin hitz egingo dugu. Ongi etorri hiruroi. Melanie, lehen galdera bat planteatu nahi diogu publikoari. Mentimeterren ager daiteke galdera, mesedez, pantailan. Galdera zera da. Gure lanbide heziketako instituzioak elkarlanean ari dira unibertsitateekin. Bueno, hezkuntza berritasunari dagokionez, hezkuntza malguko bideei dagokionez, aplikatutako ikerketari dagokionez, partekatutako proiektuei eta bizitzaren ezagutzari dagokionez, eta tokiko estrategiei dagokionez. Elkarlanean ari dira lanbide heziketako zentroak eta unibertsitateak, hortxe duzue galdera, eta hementxe ditugu erantzunak. Ara, zelako zifra honak eta espero dugu are gorago egitea.
Zer pentsatzen duzu zuk harreman honi buruz unibertsitateen eta lanbide heziketako zentroen artean? Lehenik eta behin nik uste dut unibertsitatearen eta lanbide heziketako zentroen arteko mugak gero eta malguagoak direla. Lanbide heziketako zentroak bosgarren mailatik 8garrenera doaz, eta bai egia da, araudia dago, errealitate nazional ezberdinak daude, hori kontrolatzeko, baina solapamendu handia ikusten dugu. Sistema ez da binarioa, eta galdera ez da inbeste nork ematen duen zerbitzu hori, baizik eta muga horiek malguagoak direla. Herrialdeek jakin behar dute non dagoen errendimendurik handiena eta ez dira binomio horretan zentratu behar. Lanbideen heziketakoaren eta unibertsitateen artekoa. Holandan, zientzia aplikatutako unibertsitateak ditugu, batzuk kexatu egiten dira. Uste dute ez garela gure gidoitik irten behar eta ez garela unibertsitateak bihurtu behar. Azkenean, pasatuko gara unibertsitate puntero bat izatetik, bigarren mailako unibertsitate bat izatera, hori da beldurra. Zer ikas dezakete unibertsitateek lanbide heziketako zentroetan egiten den ikaskuntzari buruz? Ondo ulertu badut, aliantzei buruz ari gara hemen. Bikaintasunaren arloan. Ez berdintasunak daude, baina baita ezberdintasunak ere. Eta ezberdintasunetariko bat da, lanbide heziketako zentroek intereseko parteak dituztela euren aliantzetan eta unibertsitateek ez ordea. Eta hor, ikasi aldute unibertsitateek lanbide heziketako zentroen gandik. Lan egin behar dutela, elkarlanean aritu behar direla enpresekin, hori beharrezkoa izan behar da, bestela ez da modu natural batean sortuko egoera hau. Jon Altuna. Zu Arrasateko Unibertsitateko errektore orde akademikoa zara. Zer lortu nahi duzu? Ekimen honekin. Eta nola ikusten duzu zure harremana lanbide heziketako zentroekin? Nire egoera edo gure egoera unibertsitate bezala esango nuke pixka bat zaila dela. Baina jarrera positiboa eskaintzen dut elkarlan honetan, lanbide heziketako zentroen eta unibertsitateen artean. Gure erronka nagusietariko bat, zera da? Mugen arteko politikak sustatzea eta erraztea. Lanbide heziketako zentroak eta unibertsitateak bateratuz. Nik uste dut baietz, badugula lan komuna, elkarlanean aritzeko aukera, eta bai noski formakuntza duala daukagu, aurreko ikaskuntza ez formalarena, beraz bai, badaude arlo ezberdinak non elkarlanean aritu algaren. Gurea bezalako instituzioak eta beste batzuk mugetatik zeharkakoak dira. Etan badaude unibertsitateko ikasketak eta lanbide heziketako ikasketak ere bai. Eta horrez dira arazoak sortzen. Aliantza bat sortzen ari gara oraintxe bertan, Europako aliantza bat. EU4U deitzen da, eta kideak gara hor, 3 kidetariko batzuk gu gara. Eta unibertsitate eta lanbide heziketako ikasketak eskaintzen dituzte, eta beste 2 kideak badaude Kobeen barruan. Beraz, hau adibide bikain bat da, azaltzeko nola lanbide heziketako zentroek eta unibertsitateek aliantzetan lan egin dezaketen. Zu, Sofiako Unibertsitate Teknikoko proiektu koordinatzailea zara, zer da, zein da zuen proiektua? Guk mikroelektronikaren arloan aritzen gara. Mikroelektronika ezinbestekoa da, dena da. Ez badago txipik, ez badago mini elektronikarik, ez da digitalizaziorik egongo. Beraz,
proiektu honetan lan egiten saiatzen ari gara, eta nik uste dut nolabaiteko arrakasta izan dugula ekosistema bat sortzen. 3. mailatik 8. kurtsoetan ari gara lan egiten. Doktoretza maila ere lortu izan dugu. Eta zein da erlazioa ekosistema honetan? Zein da harremana? Elkarlanean aritu gara industriarekin, ez soilik kompetentziak definitzeko. Horrez gain, aktiboak gara kompetentzien akordioetan, Chip for Europe planean, eta kurtsoak garatzen ditugu enpresarekin batera. Enpresak adibideak ematen dizkigu, bideoak, proiektuak, formakuntza kurtsoak eskaintzen ditu, baita interlokutore sozialekin ere. Beste kontu bat, beste galdera bat. Niretzat ez dago kontraesanik, ez gaude kompetentzia batean lanbide heziketako zentroekin. Lanbide heziketako zentroak goi mailako heziketaren aurretik kontsideratu alko litzateke, baina azken finean garrantzitsuena da bizitzan zehar ikastea, eta mikroelektronikaren beste aplikazio batzuetan hau egin daiteke. Ingeniariek, doktoreek etengabe ikasi behar dute. Lanbide heziketak jarraitzen du goi mailako ikasketen ostean, prozesu luzea da. Lanbide heziketako zentro bat begiratzen badut eta ikaslea banaiz eta ikastaro oso praktikoan aritzen banaiz, zer nolako erlazioa daukat unibertsitateekin, Jon? Edo ze espero dut haiengandik? Adibide hori islatzeko nik Kanadatik itzuli berri naiz, Eurasiako beste lankide batzuekin, eta hor handauden institutuak eta zentroak ikusi ditugu, eta berezik aipatu nahi dut bat Toronton dagoena. Han, hortzen klinika bat dago, lanbide heziketako zentroaren barruan, eta azkenean hor esaten dena da, dentistek eta irakasleek elkarrengandik ikasi behar dutela. Dentistak Torontoko unibertsitatetik datoz, lanbide heziketako zentroetara, dentistekin lan egiteko, eta horrez gain, dentista eskaintzen dute, ordaindu ezin duten jendearen txat. Ezin gara dentista onak izan, dentistak egiten duena jakin gabe, hori adibide ona da, niri gustatuko leitzaidake dentista batekin lan egitea. Dentista ona izan ahal izateko. Heltzen dira arratsaldeko 5, jan nahi dut lanbide heziketako zentrotik eta garagardo bat hartu nahi dut. Baina ikasleei, lanbide heziketako zentroetako ikasleei etzaie sarbide ematen. Unibertsitate pase batekin, bai. Baina ez lanbide heziketako zentroetako ikasle baten txartel batekin. Oztopo ni aurre egin behar zaio, diskriminazioa delako. Denok garelako ikasleak. Denok. Beraz, espezializazio ezberdinak nahi baditugu, eta haiek funtzionatzea nahi badugu, garrantzitsua da, garagardo bat gauean hartzea, bai. Unibertsitate askok lanbide heziketako zentroak dituzte unibertsitatearen barnean. Nire unibertsitatean irakasleak daude, eta haiek 4. mailan ere irakasten dute lanbide heziketako zentroetan, eta ez dago arazorik horrekin. Beraz, gehiago ikusi behar dugu elkar. Saio honetako azken galdera. Aholku batzuk. Besteekin lan egin nahi badugu, horrela esateko. Nola az gaitezke elkarlanean aritzen edo elkarrizketa bat izaten unibertsitateen eta lanbide heziketako zentroen artean? Mentimiterren ikusiko dugu, nork izan ditu esperientzia honak unibertsitateekin edo lanbide heziketako zentroekin lan egiten? Zuk? Zure elkarlanerako. Enpresa batzuek euren akademia propioak dituzte eta biei deitu aldiete. Horreko ondo funtzionatzen du. Oso ondo egiten dute, eskerrik asko.
Zuk esperientzia ona izan duzu, zein da zure sekretua? Yo represento un centro de FP de Atenas. Ni Atenaseko lanbide heziketako zentro baten langilea naiz, Centros de FP y solo eta ez dut uste lanbide heziketako zentroak eta unibertsitateak bi gauza ezberdin direnik, konbina daitezke ikerketaren arloan, pertsonalaren arloan, langileen arloan hobeto esan da. estudiantes de centros de FP Eta guk lanbide heziketako zentroetako ikasleak ditugu eta pizkanaka unibertsitatera doaz. 2 urtez egoten dira gurekin, ikasten dute, kompetentzia teknikoak ikasten dituzte eta gero ikasten jarraitu nahi dute. Gero lan egin nahi dute eta ikasi nahi dute aldi berean, eta guk lortzen dugu ikasleak 3. mailan unibertsitateetan hastea. Eta azkenean bukatzen dute gradu batekin, edo master batekin, edo doktoretza batekin. Nire ustez ez daude soilik lanbide heziketako zentroak eta soilik unibertsitateak, biak daude. Eta ikasleko abantaila handia dute. Lehenengo lanbide heziketako zentro batean ikasten dute, ikaskuntza teknikoa izateko, eta gero goi mailako ikasketetara pasatzen badira. Baina batzuk esaten dute arroago egon behar garela gure lanbide heziketako zentroekin. Eta ez dugula inbeste jendea bidali behar unibertsitateetara, baizik eta alderantziz. Zergatik ez, bai, niretzat are hobea da. Ikasle bat benetan jakinduria teknikoekin hasten bada, horrela jakingo du benetan gustura dagoen egiten ari denarekin. Benetako konpromisua badu eta benetan hori lanbide hori nahi baldin badu, gero erraza izango zaio bere ezagutza edatzea eta bere muga akademikoa etatik haratago joatea. Kaixo, Marek naiz. de una pequeña universidad en Polonia. Eta Poloniako unibertsitate txiki batetik nator. Mi experiencia Enpresa zuzendaritzako unibertsitatetik. Kobe bezalako proiektu batzuk ditugu eta nik uste dut lagungarriak direla unibertsitateentzat. Izan ere, parte hartzen dute zerbait berrian, maila ezberdinetan, personas eta pertsonak konektatzen dituztelako. planteado sobre historias de éxito. Arrakasta historioak entzun ditugu. Zergatik unibertsitateak hurbildu behar dira enpresetara, erantzuna zera da. Gure etxeetatik hurbildu behar garela. Ni unibertsitatean lan egin izan dut. Nuestro éxito es que Eta gure arrakastaren arrazoia da unibertsitatea enpresetara hurbiltzen dela, populaziora hurbiltzen dela, lanbide heziketako zentroetara hurbiltzen dela, gai ezberdinei buruz hitz egiteko, eta horrek esan nahi du ez gaudela mugatuta nolabait. como si fuésemos pues en la cima de algo. Nosotros estamos Ez gara sentitzen zerbaiten gailurrean, baizik eta prez elkarlanean aritzeko. Unibertsitate txikia garenez hori errazagoa da. que pueden aprender las grandes Eta hori, unibertsitate handiek ikas dezakete, lezio hori. Ez dute itxaron behar, merkatu irten aldira, eta hori alderantziz ere funtziona dezake. Esku gehiago, más y luego vamos 2 gehiago, eta gero aldatuko dugu gaia. Ni Victor naiz, Errumaniakoa, eta gu elkarlan handia egiten dugu unibertsitateekin. cursos de verano para Udako ikastaroak ematen dizkigute, lanbide heziketako zentroetako ikasleentzat, baita kurtso txikiak ematen dituzte irakasle eta ikasleentzat, eta irekiak dira lanbide heziketako zentroetako zentro internazionalentzako, eta ez dut errespetua faltatu nahi, baina uste dut unibertsitate gehienei interesatzen zaiela ikasleak erakartzea, eta hori ez da txarra, baina zure motivazioa baldin bada ikasleak erakartzea, es insuficiente. hori ez da nahikoa. Último comentario. Azken iruzkin bat, Gracias. eskerrik asko. He querido compartir una buena práctica. Nik praktika on bat praktikatu nahi dut Metioseko kampusean egiten duguna, gobernantzan parte hartzearekin zerikusia dauka, baita lanbide heziketako zentroekin ere. Adibide ona daukagu Frantziako hegoaldean, han ingeniaritzako eta lanbide heziketako zentroetako bi zentro elkarlanean ari dira. En varios proyectos Proiektu akademikoan hitzetan, adibidez ingeniaritza proiektuetan. y así tenemos
Horrela, aniztasun kulturala bermatuko dugu proiektu berdinetan, horreko ondo funtzionatu digu. John, unibertsitateek batzutan beldurra dute mundu errealera irtetea, eta interes handiagoa dute ikasleak erakartzeko. Bueno, hori norabide bikoitzeko kalea da, ezta? Unibertsitatean graduatzen direnak askotan lanbide heziketako zentroetara itzuli behar dira, ezin dutelako lanik aurkitu. Graduatu ostean, baina publizitate pizka bat egin nahiko nuke. Unibertsitateak, hau da, goi mailako hezkuntza eta lanbide heziketako zentroak elkartu nahi badituzue, Eurasikean sartu zaitezte. Horregatik egin nahi diot publizitatea Eurasikeri. Bazkide bihurtu zaitezte. Denokin lan egin nahi dugu, eta, bueno, itxialdiko saioaren ostean, agian hurbilduko zaizkizue. Melanie, zer iradokitzen du gure publikoak? Irakurri dudan erantzunik onena, zera da, lanbide heziketako bikaintasun zentro bat hastea. Edo sortzea. Eta proiektu konkretuetan parte hartzea. Hizkuntza komun bat partekatzea, eta kurtso eta azpiegiturak partekatzea. Txalo bero bat gure parte hartzaile guztientzat. Eta hurrengo saiora, amaierako saiora pasatu aurretik, bi egun hauetan ikusi dugun errepaso txiki bat egingo dugu. Javier Martinek egingo du honen aurkezpena. Javier, mesede zigo esenatokira. Azken egunetan Javier eta bere taldea aretoko atxeko partean esirita egon dira, baina baita beste saio batzuetan egon dira. Honekin erlazionatuta zer erakutsiko diguzu Javier. Arratsalde on guztioi. Eta ikusi duzuen bezala, nire taldeak eta nik nota bisualak hartu ditugu, eman duzuen informazioakoa partekatzeko eta laburtzeko. Beraz, hurrengo minutuetan nolabait erakutsiko dizkizuet ideia nagusienak. Eta hemen transmititu diren ezagutzarik garrantzitsuenak. Zuek partekatutakoak. Bai atxoko saioan eta baita gaurkoan ere. Agian informazioa falta zaizue, beste areto atxuetakoak, baina hemen badaukagu laburpen bat, saio guztietan gertatu denari buruz, agian ezarete guztietan egon. Jasangarritasunari buruz ari garenean, hitzaren zentzurik edatuenean, planetaren jasangarritasuna aipatzen dugu, baita gizadiarena eta sistemarena ere. Eta arazo handia daukagu momentu honetan. Langile falta alegia, galdera hori planteatu izan da arratsalde honetan baita. Hau da, nola kudeatuko dugu, nola konponduko dugu gure eredua ikasle guztiak bateratzeko eta inor atzean ez usteko. Hemen ikusi dugun bezala, ekosistema bat sortu behar dugu. Eta ekosistema horretan ikasleak erdigunean egon behar dira eta elkarlana egon behar da parte guztien artean, partetzen duten aktore guztien artean. Lan egin behar dugu inor atzean ez usteko. Horrez gain zera aipatu behar da. Ikaslei ezagutzen ez dutenaren txat formakuntza ematen ari garela. Ez dakigu zein izango den agertuko den urrengo teknologia. Ez dakigu noiz agertuko den urrengo teknologia merkatuan eta ez dakigu noiz jasoko den urrengo krisia, baina prest egon behar dugu. Eta gaur arratsaldean esan den bezala, kompetentzia bigunak beharrezkoak dira. Bai gaur eta bai etorkizunerako. Hemen ditugu hoietariko batzuk, eta gure ikaslei lagunduko diete etorkizunera egokitzen. Edatu behar ditugu kompetentzia bigun hauek, baina horrez gain, espezializazioan sakondu behar dugu. Estrategiak globalak sortu behar ditugu
ikerketa eta berrikuntza bide berdinetik joateko, eta digitalizazioa ere bide horretatik joateko. Ekonomia berdea, kompetentzien garapena, digitalen garapena, izan dira aipatutako beste kontzeptu batzuk, eta garapenean zentratu gara, baita merkatuen lehiakortasunean eta sistemen lehiakortasunean ere. Beraz, lanbide heziketako bikaintasun zentroak irtenbidearen parte bat dira, eta beste erakunde batzuekin batera etorkizuna bildu dezakegu, eta hemen baditugu faktore gako batzuk arrakasta lortzeko. Hala nola? Elkarlan publiko-pribatuak. Estrategia honen parte gisa. Elkarlan hau gakoa baita. Komunikazioaren partea maila guztietan ere garrantzitsua da, eta egin behar guztiak argi izatea, mundu guztiak ezagutza partekatzea eta elkarrengandik ikastea. Hori ezinbestekoa da, epe labur, erdi eta luzean. Horrela ekimen guztiek funtzionatuko dute eta jasangarriak izango dira etorkizunean. Balioak hartu behar dira kontuan, ulermena, empatia, motivazioa eta konfiantza. Konfiantza izan behar dugu lankide guztiengan, eta hori da irtenbidearen beste parte garrantzitsu bat. Hemen kafe hartzeko pausa asko izan ditugu, kafearen boterea eren mezua ere partekatu nahi dut zuekin. Eta beste areto batean, Erasmus Plus proiektuari buruz zentratu zen. Ikusi dugu milioika euro inbertitu direla proiektu hauetan. Inbertsio hau oso handia izan da, eta hemen aurki ditzakezue irizpide irabazleak esleipen hau egiteko. Erasmus Plus proiektuak nazioarteko mugikortasun esperientziak ematen ditu, eta horiek positiboak ditu gure ikasleentzat, eta bizitza aldatu aldietelako. Ez dakit zuek esperientzia hau bizitzeko aukera izan duzuen, bizitza aldada dezakeen esperientzia bat delako, eta aukerak ematen dizkigulako hasteko, garatzeko, eta kultura ezberdintasunak ulertzeko. Ezagutza parteka dezakegu besteekin esperientzia honekin. Horretarako elkarlanean aritu behar gara beste zentro batzuekin, eta eurekin bazkidetxe egin behar dugu, eta beste erakunde batzuekin ere, eta horrela ikasleen esperientzia hobetu izango dugu. Eta elkarlan honen parte gisa adibide bat jarri nahiko nuke. Bigarren aretoan gertatu zen, atzo esparru bat sortu zuten, industria eta hezkuntzaren esparruak konektatzeko, eta horrela proiektu errealak sortzen dituzte. Bai irakasleak, bai ikasleak eta baita langileak elkarrekin. Ezagutza partekatzen dute, arazo konpontzen dituzte elkarrekin, eta amaieran nolabait talka esanguratsu bat sortzen dute euren bizitzetan. Lotura hau jorratu behar dugu gure zentroetan. Mentalitatea aldatu behar dugu, sistema bat osatu behar dugu, globalki lan egin behar dugu, eta estrategia globalak sortu behar ditugu. Eta horrez gain pentsamendua hedatu behar dugu. Beste areto batean enintzenan egon, baina uste dut legoekin jolastu zutela. Eta hala uste dut, ikusten dut batzuk irribarre egiten ari zaretela, beraz, bai, hala izan zen. Eta nola izan zen ikasketa prozesu hori? Gu denok esperientziatik hasten gara, eta gero hori prozesatu egiten dugu. Esperientzia horretan gertatzen den guztia prozesatzen dugu, gero kompetentziak sortzen ditugu, eta azkenik kompetentzia horiek aplikatzen ditugu. Eta horrek bola baten efektua dauka, elur bola baten efektua. Eta horrek
eragina dauka gure bizitzan, etengabe ikasten dugulako, hori egin behar dugu, etengabe ikasi gure bizitzan. Y durante el resto de nuestras vidas aquí tenemos algunas de las beneficios Hemen ditugu azpimarratu diren onuretariko batzuk, atzo aipatu ziren, una oportunidad para crecer, aukerak ematen direla hasteko, aukerak ematen direla egokitzeko eta gure burua birziklatzeko nolabait berritzaileak izateko, eta galdera egokiak planteatzeko geure buruari. Kuriositatea pizten digu, ikasten dugu, eta ikasitakoa hasten ere, behar denean. compartir experiencias, Badakigu esperientziak partekatzea gure burua zaintzea dela, eta hori da egiten jarraitu behar duguna. Hurrengo urteetan. Esperientziak partekatu eta elkar zaindu. Zuek irakasle gisa eta zentroetako profesional gisa edo unibertsitateetako buruak bezala edo ordezkari politikoak bezala aldaketaren parte zarete. Transizio honen burua izan behar duzue. Eta horretarako amets egin behar duzue, hori da egin behar duzuen lehenengo gauza. Amets handiak izan zentzu honetan. Eta gero amets horiek sinetsi behar ditugu. Geure buruan sinetsi behar dugu. Eta gero usartu egin behar gara. Eta azkenengo pausua gauzatzea da. Egin behar dugu, eskerrik asko. Primeran Javier, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri eta zuri taldeari. Eta noski, egin diren marrazki guztiak eta bozkaketa sistema dena egongo da eskuragarri megaposter batean zuen gelan edo zuen bulegoan jarri alduzue. Intermezzo. Eta orain itxierari ekingo diogu, baina horren aurretik etenalditxo txiki bat izango dugu, edo parentesitxo bat, hobeto esan da Inigo eta Unai, mesedez, eskerrak eman behar dizkiogu jende askori, eta askotan egiten dugu kafean, baina uste dut unea dela denon aurrean egiteko. Bai, plazera da benetan, niretzat eta Inigorentzat, elkarrekin lan egin izana, bera Joelekin batera, apur bat programatik aldendu gara honetan, mesedez inguratu. Badakizuenez, aro baten amaieratik hurbil gaude, 33 urte Europako batzordean, eta otsailean utzi egingo gaituzu zure denbora librea ondo merezi horretaz gozatzeko. Ez genuen nahi horrelako abagunerik galtzea hau esan gabe, motorra izan zara hainbat urtez lanbide bikaintasunean, eta garbi ikusi dugu azken bi egun hauetan, ikusi dugu eragin handia duzula nazioartean, eta ezin genuen Bruselan enbaixadore hobeagorik izan zu baino, sinestezina da, eta askotan txantxak egiten dituzu, esanez burokrata hutsa zarela, Bruselan, baino badakigu aurkakoa zarela. Benetan maite dugu zure engaiamendua, zure grina, eta atzo siestan edo trago bat hartzen ari ginenean, sustatzen ari zinen bikaintasuna Australian, beraz, benetan eskerrik asko zure lanagatik. Galdera izan zen, nola egin diezaiokegu omenaldia karrera hori guztiari? Hitzetan jartzea ezinezkoa da, baina saiatu egin gara behintzat. Eta guztioi eskatu dizuegu, liburu batean memoriak edo mezuak idazteko eta opari eman nahiko genizuke egin duzun guztiaren oroigarri eta omenaldi gisa. Eskerrik asko.
I mean, I just have to thank all of you because Eskerrak eman behar dizkizuet guztiei. Zaila egiten zait hitz egitea. Jakinaren gainean egon beharko nukeen zerbait prestatzeko behintzat ez daukat hitzik eskerrak eman dizkizuet besterik ez. Uste dut ekarpen txiki bat egin dudala komunitate honetan, Europan, eta saiatu naiz ahalik eta ondoen egiten. Uler dezaten Europan ez garela burokrata gris hutsak gure agenda aurrera eramaten saiatzen, ez dela hori Europa, eta saiatu garela zuek zuen lana ahalik eta ondoen egin dezazuen. Nik ez dakit zuen lana egiten, ni saiatzen naiz zuen bizitza hobetzen, errazten, tresna finantziarioen eta belestelako tresnen bitartez. Eta benetan espero dut gogoan izan dezazuela lagundu egin dudala zerbitzu bat ematera ahalbidetzen eta zuen lana ahalik eta ondoen egin dezazuen laguntzen. Eta benetan lortu baldin badut komunitate sentsazio hau lortzen eta lanbide heziketa Europan sustatzen, egun hauetan afarietan esan dudan moduan, diplomazian, ikerketan, egiturazko politikan, merkataritzako politikan lan egin dut, eta uste dut hezkuntzan eta prestakuntzan lan egiten dutenak bereziak zaretela, ezberdina duzue bihotza, eta guztiok konbentzitu egiten gaituzue mundu hobeago bat eraikitzen ari garela, eta saiatzen garela pertsonei aukerak ematen hezkuntzaren bitartez, eta kasu honetan lanbide heziketaren bidez. Saiatzen ari gara jendeak kalitatezko enplegua izan dezan eta bizitza esanguratsuak izan ditzaten, komunitateren parte izan daitezen. Zue guztiok nik baino askoz hobeto dakizue jende asko aritu dela sektore honetan, ni baino gehiago lanean. Baina guztiok ari gara egunean ahalegina egiten besteon bizitzetan eragin positiboa izan ahal izateko. Eskerrik asko benetan. Yeah, and Joao, preparing this conference with you, it was such a pleasure because you're... Joao, zurekin prestatzea hemengo hitzaldi hau, hobeto esan da, konferentzia hau zoragarria izan da, zure energiak nirea bultzatu. Eta orain jakin nahi dugu zer pentsatzen duzuen azken egun hauetan. Jakin nahi dugu ze esperantza itxaropen dituzuen urrengo konferentziarako. Mesedez, Vanessa, etorri zaitez, agertokira. Zoragarria zurekin egotea berriz ere itxiera ekitaldi honetarako, eta eskerrik asko laguntzera etortzagatik, eskerrik asko deitzagatik Rogier. Nahiko nuke Tamar, barkatu, Xavier Matie eta Jorge Arevalo deitzea hemen gora mesedez. Hemen azken egun hauetan izan dituzuen ideiak biltzen. Tamar, Georgiako gaitasun, agentziako zuzendari orokorra zara, zer da, hain zuzen, horrelako proiektu bat? Lankidetza publiko-pribatua da, Georgiako gobernuak sortua, kasu honetan, Hezkuntza Ministerioak hain zuzen ere, eta merkataritza ganberak ere parte hartu du. Kontseilu bat du, 150 sektore pribatukoa, eta beste 150 publikoa. Haren asmoa da, gaitasunen arloan eraldaketa txertatzea, lanbide heziketa gaitasun ekosistema batean txertatzeko. Europaren eragina izan duzu edo Europak zuena. Beno, Georgia garatzen ari da.
Eta Europar Batasunerako hautagai guztiak, Georgia bezalaxe, kontuan hartzen ari da Europako herrialdetako jardunbiderik egokienak. Eta azken egunotan pentsatzen aritu naiz, hemengo herrialdeak garapen une ezberdinetan gauden arren antzeko erronkak ditugula. Are gehiago, etorkizunaz ari garenean, hain lausoa den etorkizun horretaz. Javier... Bai. No debéis limitarse a la Unión Europea, sino que debemos colaborar con todo el mundo. Europak lankidetza egin behar duela diogu, eta ez agindu, ez da elkarren beharra dugula esaten dugu, egia da alderdi hori. Beno, oso garrantzitsua da, nabarmentzea, nazioartekotzearen garrantzi hori, lanbide heziketako politikan hain bereziki, hain gehien bat nazioarteko lankidetza hori baita bikaintasun ikastetxe gisa ulertzen dugunaren parte. Ekonomia gero eta globalagoa da, pertsonak interneten bidez konektatzen dira, mundu digitalean, mundua are txikiagoa da, gero eta txikiagoa. Eta benetan gaude herri global deritzogun horretan. Eta ezinbestekoa da hau guztia martxan jartzea eta garadatzea. Ezberdintasuna daude tokian tokikoaren eta unibertsalaren artean, baina interesgarria da ikustea munduko pertsonak erronka horiek ebazten ari direla. Agian bikaintasun zentroak abiapuntua dira elkarri laguntzeko eta lankidetzan aritzeko, baina hasteko lanbide heziketa sustatzen hasteko asko dago oraindik, ez da, gizartean sustapen hori lortzeko. Bai, aurreko saioak garbi erakutsi du behar handiagoa dagoela lankidetzan aritzeko hezkuntzaren eta goi hezkuntzaren artean. Hezkuntza orokorrarekin estandarizatu ahal izateko, eta garrantzitsua da azpimarratzea zeinen garrantzitsua den bizi osoko ikaskuntza. Eta lanbide heziketa, hasierako lanbide heziketa ere badugu gazteontzako ikastetxeak hain zuzen, baina etengabeko prestakuntzan ere lan egin behar dugu helduentzat. Eta heldu gehienok ikasten ari gara gure bizitzan zehar, gure lan bizitzan. Ez modu formalean, bereziki, eta lanbide heziketako zentro horietan ezagutza asko dago, gazteentzat bakarrik izan beharrean, guztiontzat izan daitekeena. Hau, zalentzari gabe, etengabeko ikaskuntza da guztiontzat, baina ez altzaizue iruditzen zerbait zoragarria hasi dela atzotik? Jorge Arevalo, zerbait oso interesgarria benetan gertatzen ari dena. Zerbait handiaren lehen urratsa da. Joao Santosen urratsa zoragarria izango da bikaintasun zentroen garapenerako. Beraz, hemendik aurrera eskolan gaudenean zer egin behar dugu lanbide heziketako ikastetxeetan. Izan ere denok izango ditugu etxeko lanak, ezta? Bikaintasun sareak sortzen jarraitu behar dugu eta hazten jarraitu behar dugu. Hobetzen jarraitu behar dugu, handiago bihurtzen, noiz ikusiko dugu elkar berriz ere?
Urrengoa, urrengo urtean izango da, Herberetan. San Sebastián y la próxima. Gaur hobeto esan da Donostian gaude eta urrengoan zure herrialdean ikusiko dugu elkar, Herberetan. Herbereak ez dira oso ezagunak jan ederragatik, baina baditu beste hainbat abantaila. Beraz, jakineko genuke zer iritzi duzuen azken egunen inguruan, eta gero joan alko zarete. Inspiratuta sentitu altzara, batetik bosterako eskalan, 4,6 inguru egon dela, ikus dezakegu, lagun berriak egitea, ere altu izan behar dago, badago jendea inspiratuta sentitzen dena, ondo pasaduen ere bai, ondo jan dutenak, ranking oso ona da, badago, norbait igeri egitera joan zen, ni izan nintzen, nik neuk egin nuen igeri itxasuan. Zer gehiago diote entzulek, zerrek harritu zaitu gehien? Zein izan da ondoriorik harrigarriena zuretzat foro honetan? Denetik dago hemen. Joaoren erretiroa da harrigarriena. Bikaintasun kontzeptua oraindik ere lausoa da, ezinezkoa da, sinestezina dirudi. Zer izan da harrigarriena azken urteotan? Gehien bat gauza oso onak egiten ari garela, eta askotan gauza negatiboetan oinarritzen garela edo fokalizatzen garela, eta uste dugu ez dugula ezer lortzerik, baina hainbeste jende ikustea hain gauza honetan lanean harrigarria da. Zer da gutxien espero zenuen ondorioa? Gaur goizean atentzioa eman dit zerbaitek eta asko inspiratu nau. Nire herrialdera itzuliko naiz goizean entzundakoa ikusitakoarekin, baina dirua behar dugu eta metodologia ere bai. Tira, eskatuko diogu Jorgeri, astebeterako, beste norbaitek? Bai, Rogier? Mikrofonoa espero etzen gauzetariko bat zen. Zein zen espero etzen uten ondorioa? Gutxien espero zen uten ondorioa? Lehenik eta behin aurkezteko modua asko gustatu zait. Uste dut oso berritzailea dela. Ez da foru normaletan egiten den bezala, oso interesgarria iruditu zait. Sareak biltzea lortu dugu, eta batez ere aurkezpen bat gustatu zait. Egontzan islari bat, eta berak oso modu berria zeukan sareak sortzeko. Niretzat hori zerbait oso berria zen. Zein da metodoa? Nire ustez, uste dut islariek euren eskualdez hitz egin dutela, nondik datozen aipatu dute. Eta galdera konkretuak planteatuz, bazkideak aurketu ditugu proiektuak garatzeko, eta niri hori izugarri gustatu zait eta balore handia ematen diot. Jorge. Tamara eta Xavier. Zein da zeuentzat gutxien espero zenuten ondorioa? Hitz bakarra. Niretzat bizita teknikoa. Asko ikasi dut teknikari buruz, bizita honekin. Teknikaren. Nik ere iritzi hori daukat, nire bigarren bizita izan da,
Eta teknikanen progresu asko ikusi ditu teknologia berrien arloan. Eta Jorge? Batez ere jende guztiaren interesa, eta hemen zegoen jendearen interesa lan hau garatzen. with us yesterday and tomorrow. So it's you. Thank you very much. Eskerrik asko zuri, Jorge. Zer esaten du jendeak teknikani buruz? Alguien ha escrito un moderador divertido. Norbaitek idatzi du moderatzaile divertigarria. Un complemento. Hace 3 minutos no sabía que iba a hacer eso. Y la última pregunta. Zerbait ona bezala hartuko du, duela ez nuen espero. El año que viene vamos Eta galdera da, urrengo que hay que traer urtean herbereetan bilduko gara, beraz, beroki hartu behar dugu. ¿cuáles son sus Zer landu beharko dugu, zein itxaropen dituzu datorren urteari begira? aportar más empresa? Enpresa gehiago biltzea, proiektu honetan. Si alguien que tiene algo, un área específica Norbait karlo espezifikoren bat azpimarratu nahi badu, tiene la ley que viene. zer eduki beharko genuke datorren urteari begira? Aukera gehiago En grupos pequeños. trukaketak egiteko eta talde txikietan lan egitea. Talde txikiagoak egotea. Quizá más presentaciones. Agian aurkezpen labur gutxiago egon alko lirateke areto txikietan. Presentaciones de los COBES. No presentaciones técnicos, sino Lanbide heziketako zentro bikainen aurkezpen espezifikoak nahi ditugu. Melanie, ¿qué es lo que está diciendo la gente? Melanie, zer esaten du jendeak? Visitas de estudio, speed dating sesiones Bizitak egitea, speed dating proiektuak egitea, país y intercambios de desafíos comunes. eta erronka komunak partekatzea, eta eguzki pixka bat gehiago. Ea posible den. Quizá un speed dating en Agian aire librean, eguzkipean, speed dating bat egitea. que viene en esta conferencia. Javier, Un micro. urrengo urtean gure konferentziara etortzeko zer behar duzue? Creo que esa idea de EFP Nik uste dut lanbide heziketako zentroen ideia hori garrantzitsua dela, eta ikasiteko lekzioak jaso behar ditugula lanbide heziketako zentro bikainengatik. Bikaintasunaren kontzeptu hori azpimarratzen jarraitu behar dugu. la EFP sea más ágil. Lanbide heziketako zentroa arinagoa izan behar da gizartearen beharrak asetzen. Una mayor transformación. Nik eraldaketa handiagoa ikusi nahi nuke pedagogiaren arloan. Izan ere, lanbide heziketako zentroak diseinatu egiten dira eraldaketa azkarra lortzeko. Eta nire ustez, ikasgelan eraldatu behar dugu. Considerar las nuevas generaciones. Ez ditugu belaunaldi berriak lehiakide gisa hartu behar, Generaciones que inventan, que baizik eta sortzaile gisa eta belaunaldi kreatiboak direlako. Eta hori lortzeko modu bakarra pedagogia da. Eta pedagogia hori aldagarria izan behar da. a mí me ha hecho falta también Beraz hori azpimarratu nahiko nuke. el centrarnos en la formación en emprendizaje. Horrez gain ekintzailetza ere nabarmendu nahi dut. Empresas, sobre todo las pymes, son clave en Eteak gakoa dira ekonomian. en Jorge, sí, porque Guztiz ados gaude Jorgerekin. Uste dugulako la mayoría de las empresas son pymes en Jorge, así enpresen gehiengoa hay que aceptar eteak direla. Beraz, egia da Jorge horretan zentratu behar gara. deberes para el año que viene, por lo tanto. Beraz, datorren urteari begira etxerako lanak. Hauek dira. Vemos que todos los que han participado en un panel tienen
Paneletariko batean parte hartu duzuen guztiek, mesedez, igo argazki bat hartzera, baina tira, ezagutzen duzu jada Euskal Herria, asko gustatzen zaigu hitz egitea, baina musika ere asko gustatzen zaigu. Gustatzen zaigu musikaren bitartez gure eta dantzaren bitartez gure emozioak adieraztea. Beraz, Bailarines más importantes del País Vasco. Euskal Herriko dantzari garrantzitsuenetariko batzuk hartuko ditugu eszenatokian aukeren. Eta mila esker haiei eta mila esker baita gure parte hartzaileei.
aukeran, well, that was the best way. Eskerrik asko, azelako modua bukatzeko. Hainbeste energiarekin. Ez dakit herbereetan zerbait antzeko egingo dugu oinetakoekin. Tira, islariek izaren zareten guztiok, mesedez, igo eszenatokira argazkia egiteko. Eta gero, guztion argazkia egingo dugu, baina lehenengo islarien argazkia egin nahi dugu. Ez izan beldurrik. Familia argazkia da, tira. Ez dugu dantzatu behar, ezta? Tira, igo eszenatokira. Non dago argazkia? Argazkilaria? Han dago. Bai.